Arratsaldeon, neskamutilok, irakasleok, zinegotzi jaun andreok, lankideok, adizkide guztiok, aurten ere, atsegin handiz ematen dizuet ongi etorria Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko irakurraldi etengabe honetara. Zer egin dezaket nik Euskararen alde? Horrela zehazten zen aurtengo adierazpena eta berba eder franko zetozen itaun horren atzean. Hala nola, poza, gaztetasuna, arnaz berritzea, anistasuna, aberazpidea, bizia, ilusioa, eta gustura asko hartu dugu positibotasun hori guztia, gogotsu utzi dugu albo batera, unetxo batean behintzat, negarra eta arrangura, eta irriari, barreari, eta divertimentuari atxiki gatzaizkio. Esfortzua, konpromisoa eta borroka instant batez ahaztu, eta alaitasun eta boskarioarekin bat egin. Gaurko eguna, jai egun, ospakizun bilakatu nahi dugu. Beti ere ezbaitugu zertan serio izan. Ganorabako izateko plazera eta eskubidea nahi duguta geuretzat. Ondo pasa dezagun, goza dezagun beraz, irakurtzen. 1, 2 eta 3, aurrera irakurraldia. Esplako tranbia, Unai Elorriaga. Lukasek klorofilako txiklearen kolorea ikusten zuen hormetan. Izan ere, ospitaletako, gelak eta Pariseko postalak berdinak dira beti. Eta ospitalean zegoen Lukas. Ospitalean nago, esaten zion bizitan joaten zitzaionari. Ospitalean baitzegoen Lukas. Aukeratzeko dituzu pastillak berdeak, horiak, hori gorriak esan zion erizainak. Berdeak 1 gramo. Ezurrik gabekoak, aukeratu zuen Lukasek. Erizainak barre egin zuen. Erizainak zuriz joan ohi dira ospitaletan. Lukasen gelakidea lo zegoen eta ohe ondoko aulkia utzik. Aulkiak barre egin ziolako inpresioa zeukan Lukasek. Gaiztoa zen aulkia. Erizaina joan zenean. Hizketan hasi zitzaion aulkiari. Etorriko da, gaur ez bada, etxi ez bada, eta zure gainean eseriko da eta berbetan egongo gara iruntxera arte. Eta iundu, eta gero ere bai, eta autobusa hartuko dugu gero, etxerako. Tranbia entzun zuen orduan Leiotik harago. Ezkerretara begiratu eta lehenengo planoan zueroa ikusi zuen. Tak, tak, eta bigarrenean gelakide lodia, Anaz. Bera baino gazteagoa zen, 77 eta lo zegoen. Lo usteldu arte egin behar zuela ematen zuen. Eta Lukas bakarrik, erizainaren bizita eskaza goiz osoan eta zueroari, aulkiari eta Anazi begira. Kalean umeen oporrak entzuten zituen eta kukuen kantuak. Gelan hormetako berdea, aulki utza eta ahozikua. Maria agertu zen atean. 3 minutu behar izan zituen Lukasek arreba ezagutu ahal izateko. Jolasean hasi zen Maria. Hemen espedizio burua kanpamentu nagusikoei erantzun. Esan zuen Mariak eskua ora eramanda irratia paraioa simulaturik. Hemen kanpamentu nagusia, esan, erantzun zion Lukasek irribarre gaixoz, arreba ezagutu zuela adieraziz. Zizapagmako tontorra ur ikustinari gara, hemendik, gutxi barru angara. Nola dago atzo enfermerian utzitako espediziokidea? Hobeto, baina ez tangotan azteko moduan. Mariak eskua ahoparetik kenduz, irribarrea erakutsi zion nebari, erraldoia, hurbildu eta kalean jolasten zebiltzan umeek ere entzuna ahal izan zuten muzua eman zion. Masaia gorrituta izan zuen Lukasek 2 orduz. Gaur ez da xuxurlatu zion Lukasek gortzen hasia zen arrebari. Zer, Mariak, Rosa etorriko? Ez dut uste, Lukas, bihar, etxi, behar bada. Rosa, Lukasen emaztea, 17 urte lehenago hila. Horize pentsatu zuen Mariak, 17 urte dagoeneko, Rosa.
Lukas itxaroten zekiena zen, ordea norbait bazen. Ospitaleko hormek berde jarraitzen zutela konturatu zen Lukas. Gozo gandabazkaria aldatu zuen Mariak, kabiarra karri didate gaur, erantzun zion Lukasek zerio. Anasek zerbait esan zuen ametzetan. Noiz kenduko didate zueroa, Maria? Zueroa? Eren egun kendu zizuten zueroa. Ez duzu tranbia entzun? Nola etorri zara oinaino, Maria? Autobusez. Une batez izildu eta begietara zo egin zion Mariak. Aurreko egunetan baino argiago zituela pentsatu zuen, grisago. Hormak urdina jaten zion. Neba handik, ahalik eta lasterren atera behar zuela autozitzaion. Ospitaleak arima txikitzen ziola. Nik ez daukat autobuserako dirurik, moztu zion Lukasek. Etxean ordainduko dizut. Kabiarra jaten eta etxera itzuli nahi? Aprobetxatu medikuek bota arte, APK azken hori. Edo bestela nik badut tranbia gidatzen duen lagun bat, deituari, tematu zen. Gainera, neuk ere lortu dut hemengo ohe bat zure ondoan egoteko. Klaro, tranbia ezingo du onaino ekarri ezta? Gozo begiratu zion nebari. Ospitaletan azukrezkoak dira begirada guztiak. Egiten duen beroagatik edo erizainek egin behar dutena ondo dakitelako. Azukrezkoak izaten dira begirada gehienak ospitaletan. Lukasek ez zuen ospitalea merezi. Lukasek umorea behar zuen eta araustegiko lana, eguruzaina. Aizea dabilinean, baino ez zituen araustegiko ateak izten. Eta hori ze behar zuen. Kaleko giroa eta araustegiko ate ondotik pasatzen ziren lagunek zerbait esatea eta bar egitea. Eta nahiarekin, Angelekin, diskutetzea eta asteburuako txalupa egin zutenean bezala, elkarrekin azerretzea eta ez niretzat ez zuretzat eta erdilana bat egitea. Zerrartuz eta ris-ras, txalupa erditik ebaki eta handik pare bat egunera adizkitzea, lagunai kontatzea eta bar egitea eta Angel, noiz hasiko gara txalupa berria egiten. Aizea dabilinean, baino ez dut nik tailerra izten. Bata zuria zeukan medikuak soinean eta barrutik arropa gehiago ziurrenik. Mariari besotik helduta gelatik kanpora eraman zuen. Garrantzizko zerbait esan behar ziola barruntatu zuen Mariak, eta bekain keinuz eskatu zion kontatzen hasteko eta. Berririk txarrena izan da ere botatzeko berringoz, jakingo zuela neusten eta eskerreak eman zizkion. Aldez aurretik medikuek eta erizainarek merezi zituestuelako eskerreak eta kontu hura amaitzen zenean. Zerbait eskatu gero, bere eskuetan balego egingo ziola. Eta hori guztia bekainez esan zion. Aspertuta nauka zuen nebak, esan zuen medikoak. Gaixo batek sort dezaken sentimendurik ederrena da asperdurak. 3 ordu baino gehiago ez du terman jasango. Barrez degoenako, beraz, etxenako presantzen hasi. Mariak eskua eta harima musukatu zizkiok. Leiotik, ume bat oinua entzuen zuen eta mendikuari. Egian esan, zuek ere espertu nazuenik. Ospitalen egindako 40 egunak, etorri zitzaizkion gogora. Ebaketa eta orderango egunak eta erizainak txasko. Nortasun arekin, baina ondo geratuko da, arduratu zen batean Maria. Ebaketak ez du azorik, burua dauka apur bat, bai, hori badakit. Anas, loak hartu zuen arratsaldeko 6etan, bakarri geratu arten. Soladezkirik gabe, zeharo postu zen Lukas, egunak zeramatxan Anasek kuluska txikirik egin gabe. Heriotzaz, pentsatu zuen apur bat orduan. Atea, malenkonia zabaldu zuen. Normalean baino 3 segundo gehiago erabilita. Begi uzkur bi zartu ziren gelan. 21 urteko neska. Astiro zebilen, oso astiro. Anasen iloba, pentsatu zuen Lukasek. Harik eta zerre ondoko aulkian eseri zen arte. Sustu eskuak zeuskan, altxoan bilduta. Hola, esan zion Lukasi. Neska hura nor zen gogoratzeko alegina egin zuen Lukasek. Ondo zaudela ematen du, ekin zion neskak. Ospitalera etortzea, agian, zuzenbiden karrera egitea deliberatu zuzenetik hartutako erabakirik txarrena zela pentsatuz.
Lukas, bere aldetik, zorabiatzen hasita zegoen. Nor da neska hau? Gelatako zenbakiak nahaztuko zituen eta zuzenean galdetzera sartu zen. Nor zarazu? Rosa, harritu zuen Rosa. Rosa, Rosa, bota zuen Lukasek azperen banatan. Nire emazteak ere Rosa zuen izena, badakit. Zuradina izango zuen aurrenekoz ikusi zuenean, heladeria jundolden. Amarekin zegoen limoizko bat jaten. Limoiak hilberri potolak dira, esan nion maulizkoa eskatu zuenean. Eta mailukiak sastreken elgorria berak. 57 urte eman genituen elkarrekin, badakit. Badakizu 60 urteko gizon bat zizapangarramako espedizioa prestatzen ari dela, azaldi zuen Lukasek mai zaila postuz. Ez, hori ez dakit, astoratu zen neska. Bastoia, oiokatu zuen Lukasek bat-batean. Begiratu mesedez, armairuan dagoen. Rosa, apur bat ikaratuta, lotxati altzatu zen, eta lotxati egin zuen armairurantz. Eskuak altxoan oraindik. Papera heldu zenean, eskuineko eskua zapelketik erantzi eta armairura saldu zen. Utzik, baina nola itortu Lukasi bastoia zegoela han, anaia koparitutako bastoia. Eutsi, zuretzat egin dut, baina... Ez zegoen armairuan. Bastoia egin eta gutzira hil zen Angel, anaia. Geratzen zitzaion bizi apurra bastoian sartu zuela uste zuen Lukasek, eta berari oparitu. Geratzen zitzaion bizi apurra sartu zuen hemen anaiak. Bai, bertan dago esan zion Rosak aurpegira begiratu gabe. Haizea zebilenean baino enuen tailerra izten. Gero sartu egin nintzen eta hotzak kalte egin zidan. Orduan ere enuen izten. Angelen zain egoten nintzen apur batean, itzultzen bazen ara, epeletara sartu alizateko. Bai, badakit. Atea braustakoan ireki egin zen. Maratoi erdi bat egiteko moduan ikusten zaitut, esan zion Mariak, nebari. Nondik natorrela uste duzu? Orain deskantzatzen nago apur bat, erantzun zion Lukasek. Maria, ohera hurbildu eta aulkian jesarri aurretik, inspekzio akustikoa pasako eluken musu bat eman zion. Eta hasi zen Lukas jakiminez, ziza pagmako gailurra harrapatu duzue? Nondik natorrela uste duzue? Behatzetan, izozki sintomak hasi zaizkit, hori bai. Eskuineko zapata eta galtzerdia kendu, eta Lukasen izapera sartu zuen Maria koina. Orain bai, gustora. Eta antzeko zerbait esan zuen algar artean. Eta barrez lehartzen hasita zeuden Anazek esnatzeko iminzioa egin zuenean. Lukasek keinuz esan zion Mariari ziltzeko. Anazek lo egin behar zuela gehiago. Rosa egonda esan zuen Lukasek aipeka. Rosa? Errepikatu zuen Mariak etzipenez. Nola saldu Rosa etzela etorriko. Eta bera, Lukas, burua galtzen ari zela, eta alegina egin behar zuela bestela. Rosa ez, azaldu zion ebak, Mariaren usteari igaiagarriz. Beste Rosa bat, neska gazte bat, eta lehengo garaiez eta bastoiaz ere zizgapagmaz hitz egin dugu. Horize parranda egin duzuena. Baina, lehendik ere, bazekien kontatu diodan guztia, eta harin joan da. Eta nor zen? Ez dakit, esan zuen Lukasek izilune handi samar baten aurretik. Hemen ez dago zitzik, Maria. Mariak begiak altzatu eta gela behatu zuten. Airea ere garbi zegoen, lizibatuta. Guztia zen higienea. Gehiegi, bera ere nekatuta zegoen, 40 egun dagoeneko, etzera itzuli gabe, oez iztrin hartan. Oso erosoa bai, baina etzean baino beto 1000 esker andereño. Zitzak zaharren etxeetan baino ez dira egoten, azaldu zion nebari. Gure etzeko zitza daukat gogoan, egunero, Don Rodrigo. Zein da Don Rodrigo? Etzean 100 zitz dago, baina guztiak dira bat, guztiak dira Don Rodrigo. Anaz, jarraitu zuen Lukasek, zeu ere gerran egon zinen ez da? Bai, Lukas, atzo eta eren egun gauza bera galdetu zenidan, aspertuta baina harro. Biak bakarrik gelditu arte, etzuen Lukasek gerraz hitz egiten. Eta non ibili zinen? Hegoaldean. Ni mendian, basurdeak bezala, 7 urte, artean jakin ere ez nekien zer ziren zitzak. Oraindik oean alferrori sartu zen Maria Lukasen gelara, aurpegi serioz.
Lukasek. Medikuek hotela utzi behar dugula esan didate, gaur bertan. Banoa naz, esan da. Altxatxeko alferrekoa legina egin zuen Lukasek. Eizaitez itxuli entzun zuen anazen oetik. Mariak, bitartean, erizainari deitu eta bien artean eseri zuten oean, hankan dilindan. Mendiko aldizkaria erosi dizut, esan zion Mariak nebari. Zin agertzen da, ilusio begiz. Anapurna eta nangapar bat. Utsi ikusten, ez etxera heldu arte. Zail zeukaten erizainak eta Mariak eskuneko galtzerdia janzten ziotenean. Eskerrekoa erazten zuen Lukasek eta alkondara jartzen ari zirenean. Pijamaren goiko parte honetatik sartzen saiatzen zen. Banoa naz, ezatez itxuli. Ezateko gauza importanterik izango banu zikiera. Itzelak kontatuko nituen sasoi batean, gerran eta, baina gehienak ahaztu ditut. Batzuk ez, ze hor daude, buruan, oraindik ere. Gainera gutxi irakurri izan dut, eta hori esaten da, ezta? Ondo idazteko irakurri egin behar dela asko. Nik aldizkariak batez ere, mendikoak eta. 8.000ko mendiak maite ditut nik. Zizapagma asko, txikiena da, 8.027 metro. Eta ahoa betetzeko moduko izena dauka. Maria eta biok askotan ibiltzen gara jolas horretan. Espedizioa egiten dugula 8.000ko mendi batera. Eta irrati baten bidez hitz egiten dugula. Atzekina da batzuetan, ez bazaizkizu oinak izozten behintzat. Nik 8.000koak maite ditut, zizapagma eta nangapar bat ere bai. Zizapagma gaiztoa da, jende asko hildu, eta kabik ere bai, baina kabiren izena ez zait gustatzen, hain txikia, hain zientifikoa, anapurna bai, eta lotze eta manaslu ere bai, baina gutxiago. Mariak asko irakurri izan du beti, gela bat dauka liburuz beteta, eta ohe batekin eta bezauki batekin. Bastoia ere asko maite dut, eta horregatik uste nuen arostegiko atea zabalik ia beti. Aizea zebilenean ez. Bastoia Angelek oparitu zidan, hil egin zen gero. Izazgizona zen Angel, segundo ofizial, inteligentea, baina arostegia maite zuen, eta inbidia pur bat ere bazuen. Hemen zegoenetan, Tailerrera biltzen zen ni baino sarriago, eta kontatzen zidan nolako neskak han Australian, baina ez pentsa, Rosa bezalakorik ez. Liburuetan baino gehiago ikasi nuen Angelekin. Orain itxita omen dago arostegia, egun eguzkitsuetan ere bai. Handik pasatu ere ez dut egin nahi. Lizunduta omen dago atea. Kukuerloioa ere asko maite dut. Behin baino ez da gelditu, aita hil zenean. Bueno, aita hil eta astebetera, baina Mariak esaten duen moduan gozoagoa da horrela esaten bada. Aita hil zenean gelditu zen kukua. Ze esateko moduak asko balio du Mariaren ustez. Etxean lagun handi bat daukat, Don Rodrigo. Zitz txiki bat da Don Rodrigo, arrea eta nerviosoa. Sekula ez da norabide berean mugitzen. Tranquildu gizona, esaten diot iluntzean, bonbila ondora datorrenean. Ez dit kasu handirik egiten egia zan. Maria irakaslea izandakoa da eta asko dakiela dio auzoko Veronika Andreak. Asko irakurri duela bai, esango nuke. Liburu debekatuak ere bai. Nik mendiko aldizkariak baino ez. 8.000koak maite ditut nik, eta harako espedizioak eta hango zerua. Mariaren ipuina. Atzera begira jartzen zara, eta oroitzapenak topatzen dituzu ederrak. Baina adinari begiratzen diozu, eta 34 urte baino ez, apirilean. Hala ere, oroitzapenak, asko, puntualak eta oso ederrak. Gogoratzen zara nola ikusi zenuen. Behetik, oso behetik, aititeren eskuari helduta. Lehenengo aldiz, Noria erraldoiura oso handia eta istiratsua, eta kolore biziekin eta oso handia. Niri komunean gertatzen zait hori. Atea itxi eta oroitzapenak heltzen zaizkit, aletuta. Oroitzapenen ederrak normalean. Batzuetan, ordu gehiagi ematen ditudala komunean eta irtetean ez dudala azalpenik ematen. Horize leporatzen didate. Oroitzapenak ezin dira azaldu. Horize da gertatzen zaidana. Eta horize ama sarretu egin da. Sartuta dagoelako ziurrenik, baina ez zaio kontuan zertan hartu. Ez oso kontuan behintzat. Aita ez du ezer entzuten, edo hala ematen du. Belarrietan erle bana balu bezala, eta zoriontsuago dirudi. Zitzak harrapatzen ditu, hil eta kortxo batean estekatu. Bakoitzaren azpian izena idazten du, latinez beti. Eta idatzi ere asko egiten du. Hortik dator nire afizioa, uste dut. Baina berak nik baino eskora hobeto idazten du eta horren froga emango dut. Hemen nire apunta hauetan, aitari kuadernoa harrapatzen badiot,
Eta horize, askotan sartzen naizela komunean, amari ez entzuteko eta gauzak gogoratzeko. Guztiak agurtzen zijoan Lukas ospitaleko pasilloetan, kalefazioak eta estintoreak ere bai. Erizainek ere agur esan zioten zuriz. Gutxienez, 167 urte izan behar zituen emakume batek aditu ez zuen aholku bat eman zion, eta Lukasek ezer ulertu ez bazuen ere esan zion. Zeu ere irteko zara egunen batean. Aurre bi egunetan euria izan zen, hankalean, eta oporretan zeuden umeak etxean geratzen ziren telebista ikusten. Euria ospitale barruan zegoen sartuta. Ez euria bera, euriaren kolore umela, eta 3. egunean bertan jarraitzen zuen euri giro horrek, kalean eguzkia zegoen arren. Lukas ospitaletik atera zen, egunean eguzkitzu zegoen, beraz, eta bizarran nahiko hasita zeukan. Kalera atela eta epela sentitu zuen Lukasek, baina eguzkiaren eta goizeko oskirrearen nahazteketaren epela esperogailuarena edo mantamil inepalena. Zeruari zo geratu zen, min eman zion arte. Ospitale horreko plazara 2 ume zetozen, batek baloia zekarren bezapean eta zeruari begiratzen zion, aurreko 2 egunetatik mesfidati. Lukasek ondotik pasatu zirenean agur esan zien. Egun hauetan guztietan zuei entzuten gozatu naiz, esan nahi zielako. Nahi baduzu hasi zen baloiaren jabea Lukasi begira. Gurekin jolastu, jarraitu zuen besteak. Estimatzen zuela esan zion, baina lesionatuta zegoela eta entrenadoreak astebeteko deskantzua eman ziola, hurrengo partidua importantea zela, txokolate bana eman zien eta eskerrak berriro. Ez daukat autobuserako, Maria. Anbulantzia pare-parean gelditu zitzaien. Handia zen, altua, eguzkia iluntzen zien. Ara igotzen lagundu zioten Lukasi, bezapeetan eskuak sentitu zituen. Ez egoen eroso baina, hauta ezkia, esan zion Mariari, tranbia baino bea. Ibai ertzetik zijoan ambulantzia. Lukas, zorgindurik ikusten ari zen etxerako bidea, izan ere, 2 begipari diferente zituen paisaje haiek guztiak ikusteko, garaibateko begiak, urdinak, eta oraingoak, grisak. Mariak ere alaze esaten zion, buru bida euskazuzuk, oraingoa eta orain dela 70 urtekoa, eta ambulantzean ere 2 begipare zituen. Begi grisek ez zituzten bide bazterreko etxe laukizu zenaiek ezagutzen, ez da balkoitik balkoera ohiuka ari ziren emakumeak. Beraz, begi grisak kliskateko batez itxi eta begi urdinez ikusi zituen, etxeen ordez, behialako futbol zelaia eta Juan, Matias, Joaquin, Tomas, Angel eta bere burua, futbolean. Izerdetan blai eta dirurik gabe. Zelaian zeuden batzuk ahaztuta zeuzkan, ezin zien izenik jarri argazki zaharretan bezala. Kotxeak ere ugari ikusi zituen bidean. Berak kotxeak maite zituen, trenak ez eta tranbiak beste, baina gaztetako bizikleta ikusten zuen begi urdinez, aldi berean lagunekin eta Rosarekin, eta batez ere Rosarekin. Ez bide hartan, bide berbeago batean, eta kotxeak maite bat zituen ere bizikletak zeuzkan gogoan. Gozo aurkituko dugu etxea, esan zuen Mariak nebaren begi urdinei begia. Deskantzu ederra eman diogu, erantzun zio Lukasek begi girizez. 40 egun dira, ez zuen aizeak botako. Ambulantziak ate-atean utzi zituen. Behetik gora begiratu zion Lukasek aspaldian ikusi gabeko etxe zaharari, harik eta zoreabiatu zen arte. Maria beren besoari heldu eta barrurantz egin zuen, portalera. Euren postontzia oka egiten ari zen, gutunen laurdena kanpoan zuten gorputz erdia. Eizel futbol zelaiko eszena ematen zuen, bankuko sobreak eta publizitatea batez ere. Guztiak ere oso urgenteak segurutik. Etxeak ez zeukan igogailurik eta lehen pisuan deskantzu txikia egin zuten. Araino ere ez zuten errekorrik gainditu, 5 minutu eta 57 segundu. Bigarren solairuan luzaro egon zen Lukas eskaileretako leihotik begira. Farola berri ipini behar zituzten auzoan eta udaleko langileak etorri bitartean lurrean zeuden. Bata bestearen ondoan, paraleloan, 50 zentimetrora. Edertu ikusten ziren bigarren bisutik. Tranbia onaino ekarri behar dute ala, galdetu zuen Lukasek arribari. Zer diozu? Orain dela 50 urte kendu zuten tranbia. Burdinbideak jarriz dituzte behintzat. Tranbia zeukan Lukasek gogoan. Rosa ikusten zuelako tranbiara igotzen. Tranbiatik jaisten. Bere ondoan eserita tranbiako pasilloan, ia beti tranbian. Gidaria ere gogoratzen zuen. Laguna, kuadriakoa, Matias. Futbolean ona. Ikasten ere primerakoa.
unibertsitatera joateko puntuan egon zen, baina ez, berak tranbia gidari izan nahi zuela, neskak ikusteko eta unibertsitatearen ezogoela apenas neskarik. Bizia zen Matias, ahotik kanpora esaten zuena neskena eta aitzakia zela esaten zuen Lukasek, neskena eta aitzakia da, zerbait darabil horrek buruan. Negar egin zuen Lukasek tranbia kendu zutenean, handik urtebera hil zen Matias. Bigarren eta hirugarren pisuen artean ere deskantzatu behar izan zuten. Igoera 17 minutu eta 22 segundu irauten ari zen, dagoeneko. Igoera hirugarren pisuan bizi ziren, okerez bazeuden. 20. minutua betetzea zegoela esan zuen Mariak. Ekingo aldiogu gailurrari, zain daukagu zizapagma. Urdindu egin ziren Lukasen begiak orduan, eta odola gurritu. Mariak ospitalean agindutako mendi aldizkaria ekarri zuen gogora. Etxeratzean emango ziola esan zion eta 10 eskailera falta zituen etxera. Eskudelari eskaladore atzamarrez oratuta gora egin zuen, 2 minutu eta 3 segundu, errekorra. Ate ondoan plantatu ziren, ez zeukan goroldi horik, ateak. Irratia piztuta utzi duzu, hasi zen Lukas. Ze irrati, galdetu zion Mariak, etzekoa. Gitarra baten nota desordenatuak entzuten ari ziren, atearen zirrikituetatik. Mariak berehala pentsatu zuen ikusi zezik Lukasek entzun ere egiten zituela bitzikeria, eta ala zen, baina ez kasu hartan. Musika entzuten ari zen, gitarra baten nota gero eta ordenatuagoak. Giltza zarrailan sartu orduko isildu zen gitarra. Harin zabaldu zuen Mariak atea, aurreko egunean itzi izan balu bezala. 4 begi sartu zituzten nebarreak, jolean. Guztia zegoen berdin, kuku erlojua, telefono beltza, Lukasek egindako egurrezko ezekitokia, gitarra eskoan zuen gazte tirantedun bat, izpilua, kuadro impresionista baten imitazioa, baina gaztea eta gaztearen gitarra eta gaztearen tiranteak ez ziren etzekoa. Nor da mutilau, galdetu zuen Lukasek. Ez daki, erantzun zion Mariak ardura gabe. Ez izutu, ez izuet ezer egingo. Banoa, desenkusatu zuen gaztea. Inor baino orduriago, ahots ez duka. Nor izutu da, oldartu zen Maria. Zu izutu alzara, Lukas? Ez, ni ez, aitortu zuen nebak. Etxean gaude, Maria, eman aldizkaria. Uste nuen utzik zegoela etxea, esan zuen gazteak, Markosek. Baina tranquil, banoa. Eta nora zoaz, Mariak. Ez dakit, gustura egon zara hemen? Interesatu zen Maria. Bai, Markosek mesfidati. Bertan geratu ba, Angelen gela utzik dago. 6 hilabete egiten ditu itsasoan, argitu zuen Lukasek. Maria aldizkaria, astarrika hasi zen Maria, poltsarraldoi eta marroia. Mendiko aldizkari bat atera zuen, kontu handiz, ertzik tolestu gabe. Ospinetan beratutako tipula ikustean haua urtzen den bezala. Lukasi begirgizak urtu ahala itsaso bihurtu zitzaizkion eta urdindu. Eta aldizkariaren azalean Anapurna eta Nanga Parbaterako espedizioak ikusi zituen, eta Anapurnaren irudia. Zeru basu batean ondoan. Hango zeruak beti baitira basuak, haizerik ez badabil behintzat. Haizeak difuminatu egiten dituelako edo altzatu agian. Lukas bere gelako atetik desagertu zen aldizkaria aldean, eta Markos zer egin ezean gelditu zen. Jokos, kanpo, tirante eta guzti. Mariak ez zuela sukaldean begiralerik nahi eta Lukasekin joateko esan zion Markosi. Edo Angelen gelara edo gitarra jotzera, deituko ziola bazkaltzeko. Telebista piztuta zegoen, leihotik harago beltz, egongela bezalkibi eta sofa bat zen, eta milaka tapete eta piano bat, eta eguliluna eta erloju bat, barrokoa, eta 3 leiho eta zenbait kuadro eta figura ugari, kristaleskoak asko, eta Zitzak eta Lukas bezalki batean, eta Markos eta Maria sofaren alde banatan. Gozo egon da afaria, Mariak. Markosek baiezko keinua egin zuen, asko kostatzen bazitzaion hitzak errepikatzea. Eta hura zezen gauza bera galdetu zioten 3. aldia, sukaldean, pasilloan, egongelan. Horize da adinekoen habilidadea, gauzak 3 esatea, edo 4. Zergatik etorri zinen onaino, Markos, hausartu zen Marian. Zurentik hain urrun? Ez dakit oso ondo zergatik etorri naizen. Tontoa da, baina hasi zen Markos arrankatu ezinik.
Kontua da, 3 amets izan nituela behin. Lehenengo ametsa goizean bertan ahaztu nuen. Bigarrenak ez dauka esanahirik. Kuku erloju baten ingurukoa zen. Hasieran, kanpotik ikusten ari nintzen erlojua, gero barrutik. Mekanismo ederra zeukan, urrezkoa eta txokolatezkoa. Eta aurra guztia ulertzen hasi nintzenean, deabru txiki bat agertu zen piezen artetik. Esnatu egin ninduen. Baina horrek ez dauka garrantzirik. Azken ametsak bai. Amets lasaia da, presarik gabekoa. Nire herritik nenbilen paseatzen. Lagunekin lehengo, bakarrik gero. Piztina publikoetara sartu nintzen orduan. Baina ez nuen bainurik hartu. Handik irten nintzenean beste herri batean nengoen, paseatzen. Beste behin baino ez nuen herri hura ikusi. 9 urterekin, gurasoak hil aurretik. Eta leku bakarra neukan gogoan, Arkupea. Eta bertan, Arkupeari begira egon nintzen luzaro. Gero lotan geratu nintzen herri horretako banku batean, eta etxean baino gustorago nengoen herri horretan eta banku horretan. Uda zelako eta etxekoean izerretan nengoenako. Lukas, esan aldu zergatik etorri den? Nekatzen hasita zegoen Maria, hainbeste txatxukeria entzunda. Ez dakit, ez diot ulertu, Lukasik. Honen antza zeukan Markosek. Zeinek, Mariak, herriak, Markosek. Kuku erloju bat egin nuen nik behin, esan zuen Lukasek aldizkaria irakurtzeko lupa bat erabilita. Atarian dagoela uste dut. Eta beste barik etorri zinen, Mariak Markosi. Beste barik ez, gitarra hartuta, erantzun zion Markosek. Irribarretzu ari zen Markos, eta Maria konturatu zen etxe hartako filosofiari harin antzeman ziola. Eta postu zen, eta tiranteak gitarrari eusteko ote ziren galdetu zion. Lukas aldizkaria irakurtzen ari zen, ingurukoei kasu handirik irren gabe. Ez dakit zer gertatzen ari zaidan. Botak kendu dizkidate, arropa busti ere bai, sakuan sartu naute. Ezerk ez du garrantzirik. Neure burua abandonatzeko zorira heldu naiz. Kantzen jungak oso txartu tratatu nau. Hain nekatuta nengoen ez ere, gero errespetu ahal ninduen apur bat eta elurra izegura gorde. Mendi gaiztoa izan da, oso txartu tratatu naunik kantzek. Neukere asmo bat neukan gaztetan, ilusio bat, ekin zion Mariak Nebaren aldizkariko argazkiari begira. Irakurtzea asko gustatzen zitzaion honi, Lukasek. Idatzi egin nahi nuen, amaitu zuen Mariak. Mariak gaztetako lehen irakurraldiak zituen gogoan. Maistra egin ondoren, nolako liburuak bitxiak baina ze ederrak. Gerra aurretik oraindik, baina gerra ostean gehiago. Gobernuak esaten zuen ezin zirela irakurri. Satanasek idazten zituela eta Belzebuk ekartzen zituela Europatik. Horize esaten zuten. Mariak irentzi egiten zituen, Satanas eta Belzebu, biak. Afaldal dugu gaur, Maria? Galdetu zuen Lukasek. Mariaren ipuina. Probatzeko esaten zidan Pilarrek, komunean sartzeko esaten zidan, gauzak gogoratzera, besterik gabe. Eta oroitzapenak amaitzen zirenean, ustez, klaro, berriak asmatzeko, imaginatzeko. Total, gauza bera zela, gogoratzea edo imaginatzea. Disfrutatzea zela kontua. Arrezkero, orduak ematen ditut komunean, eta gogoratzen dudana benetakoa da batzuetan, baina beste batzuetan ez. Sarritan izan ere, ahaztu egiten dut zer den gezurra. Atzo iluntzekoa esaterako. Albertorekin egon nintzenekoa gogoratu nuen. Nola zabaldu zidan beretzeko atea, eta gerritik helduta zarrarazi ninduen, eta nola kendu zidan abrigoa, eta nolako keinu lizunez piztu zituen afariko kandelak eta nola gero. Baina hori, oroitzapen berri samarra da, eta zorabiatu egiten nau eta zukartu ere bai, apur bat. Komunetik irten nintzenean, zer, galdetu zidan amak, eta nik, zer, erantzun nion. Bekaturik egin izan ez banu bezala, eta ohera joan nintzen. Baina oraindik ere, Albertoren irudi batzuk etorri zitzaizkidan burura, eta usain bereziak ere bai. Horrezegatik gustatzen zaizkit niri oroitzapen zaharragoak, aurra nintzenekoak. Orduan ikusten nuen aita idazten, zutzuen. Orain ere lapurtu egiten dizkiot kuadernoak, lantzean behin. Egia esan, mahai gainean uzten ditu, guztien biztara, baina beldur izaten naiz ni. Are gehiago, begiak itxita zabartzen ditut. Nik baino askozaz hobeto idazten du aita. Ustekabeak salbu eta beti ere gure mugen barruan txikiak izan arren mugak baitziren. Kezkatzen gintuen guztiak azaltzera heldu ginen aspaldi. 60ko hamarkadaren baitan.
Liburuak ez ezik azalpenak ere biltzen genituen eta azalpen guztiak bat bihurtu, aukerak urtsera murriztuz. Gaurko idazle oro barregarria utziz, badutena itotzen ari den angorako katua bailitzan. Gertaliteke antik azalpena bera badura baino ez izatea edo desertu totel bat. Orduan soilik azalpena eraiki dugun lekua izuari bide eman gabe bizitza inguratuko duen helburua ezarri beharko genuke, ametsa. Baina hor ere, dudarik ez, guk egin genuen 60ko hamarkadan. Batzuetan, komunera sartzen ditut kuadernoak ere. Ni baino beto idazten du aitak, eta ikasi egin nahi dut, baina hirori alde guzti zitzaizkidan behin. Kezaka etorri zait Bardon Rodrigo etxeratu zaigun mutil hori ez ote den jaztegia etxe honetarako. Ez eta saldu diot, baduela umorea. Mariaren gelako argia joan da, horrean, Don Rodrigo horixe gustatzen zaio argia. Egurra baino gehiago, batzuetan, eztabaidan aritzen gara nore gustatzen zaio egurra gehien, berari ala niri. Interes kulinarioak mugitzen du bera. Kalera itateko esaten dio nik askotan mundua ezagutzera. Etxean daukala dena dio berak. Azaltzen diot gauza itzelak daudela kanpoan, txangoa esaterako, edo 8.000ko mendiak. Hortzan diegia dago Himalaian. Zitz batentzan hori bai. Elkarrekin dantzatzen genuen, Rosak eta biok. Lehenengo egunetik moldatu ginen. Planta galanta nuen orduan, gerra ostean, txangoa atzera, aurrera, inguruka eta Rosa. Orain eskailerak dira, etxekoak errazamar igotzen ditut, baina ez arkupeko plazakoak. Arnazestua izaten dut eta bihotza txarto, batez ere sargori denean, baina egunero igo nahi ditut. Forman egoteko, eta eskailerak ere zizna panjma dira apur bat. Eskailerak igotzen hastean ez da ezer ikusten behetik, eta goian eskailera amaiera eta zerua baino ez baleude bezala. Baina igoa ala arkupea ikusten da, eta zuaitzak eta pertsonak. Tranbia gelditzen zen lekura heltzen dira, eskailerak zuzen. Arostegia ere, 50 urte eman ditut arostegian. Ikatz biltoikia izandakoa zen. Ikatza da inferroko pintura. Beltzuta zegoen tailerra, beltz, behin eta berriro garbituta ere. Txoko bakarra zeukan garbi. Bertan, kabiarra jateko modukoa. Egurrezko figura bat ipini nuenan, Jesus ere ezen. Bere lenguzuaren bat edo, gurutzerik ere ez zeukan. Jesusen lenguzua egin eta tailerreko bazter garbian jarri nuen. Ari begira nengoen aita hil eta kukua gelditu zenean. Egunak, zati bi dituela esaten zion Lukasek Markosi. Zati bi dituzte egun gehienek, egun argia eta iluntzea. Egun argia bizitzeko dela esaten zuen, gauzak egiteko. Iluntzea, berriz, bizi izandakoa kontatzeko. Australiako tribu hartan ere gizonezko bat hautatzen dutela kontatzen zion Markosi Lukasek. Gizon bat hartzen dute tribuko kontalaria izateko. Egun argitan ikusi edo pentsatzen duena kontatzen die iluntzean besteei. Eta hori zeda bere ofizioa. Ez du izan ibili behar, ez armagintzan, ez gerran. Tribuko kontalaria da, eta hori zeda bere ofizioa. Telebistako dokumental batean ikusi zuen hori guztia. Eta Australiako tribu hartan bertan buruak kentzen dizkietela bezumorroi, jarraitzen zuen Lukasek. Baina bururik gabe ere 9 egun egiten dituzte hil aurretik bizi-bizirik. Azkenean goz eziltzen zirela, ez garunik ez zutelako, ahoa falta zitzaielako baizik.
Labezomorroen sekretu lotsagarri hori ostera beste dokumental batean ikusi zuen Lukasek, eta dokumental biak nahazten zituen presizio handiz. Tristea iruditzen zitzaion Lukasi Labezomorroena, eta jatekoa zela eta ez arduratzeko aholkatzen zion Markosi. Australiako tribu hartako astiak zioen legez, ez ezazue kezkarik izan, jateko orduan ez zaizue deus faltako. Ezen jainonek zuen buruko hileak zenbatuta dituzten moduan, ondo baiteke zer behartu zuen. Hitzok jakina Elizako ziren, eta ez telebistakoak, ez tribuko inorrenak. Zati ditugu egunak, beraz egun argia eta iluntzea. Egun argia, abenduak posik jartzen zuen Marcos urtero. Jakina, pentsatzen zuen Don Rodrigok, Argentinan, Hego Afrikan eta batez ere Australian. Uda dela gogoratzen duelako egonda posik. Imaginatzen duelako tribuko kontalari profesionala ipuin baten erdian iluntzean nola ez edo Limako plaza de armasen eguzkia kristalitako peruar bat. Udan beti gizarteak uda aukeratu baina zoriontsu izateko albistegitako bigarren edizioetan esaten dute. Ostera udazkenean eta neguan urrenez urren deprimitu behar dago. Horretarako baitira udazkena eta negua urrunez urrunen. Baina antzeko poza sentitzen zuen Markosek, udaberriaren hasieran edo Santageda edo Domu Santu egunean. Eta orain abenduan zen eta abenduko poza tokatzen zitzaion. Tirantean jantzi zituen Markosek koloredunak abenduak zelako. Gainetik izeko egindako artilesko jertzea ipar hemisferioko laudiena egilearen esanetan. Erlojua, txamarra eta gitarra hartu zituen gero. Egongelara sartu zenean Lukas ikusi zuen lehiatearen ondo besalgian. Eskerreko eskuan mendi aldizkari bat zuen eta inguran hegala zebilen zerbaitekin hizketan ari zela zirudien. Euririk Lukas esan zuen Markosek brausta oiuka ia. Susto hartu zuen Lukasek. Galerna da Markos, pentsatu hoi zuen guztia brustakoan abisatu gabe. Pentsatzen zuen Markosi ez zitzaiola otu zaharrek beste erritmo bat duela. Ez dela guztia harineketan egin behar. Egongelan sartu Euririk galdetu oiuka ia. Beste abizurik eman gabe, agurrik gabe galerna bezala. Galdetu kukuaria azerretu zen Lukas. Erlojuko kukuak fuerte kantatuz gero euria zekarren, horize esaten zuen Lukasek. Estulka kantatzen bazuen zangori. Bazoaz kantuan Lukasek. Kantuan edo erantzun zion Markosek, diruaren keinua eginez. Ondo zekien Lukasek ordea Markos ez zela dirua, Markos beste zerbait zela, Markos musika zela, esaterako edo koloretako tiranteak eta artilesko jertzea itzurak egin behar ditu. Esaten zion Lukasek Mariari, dirua interesatzen ziola eta. Inguruko kaletan geratu eskatu zion Lukasek. Inguruko kaletan geratu, inguruotan ibili hurbil egon, beti eskatzen zion gauza bera. Hartara etxetik bertatik entzun zezaken Lukasek. Gustura entzuten dut zure kanturen bat, esan zion Markosi. Ez dira nireak, Lukas, zureak dira, Markosek. Ez, estaziora noa, beti dabil norbait estaziotik. Etxeko ate txiki bat eskailerak jaizten hasi orduko damutu zen Markos. Zergatik estaziora. Eta Lukas portaletik atera zenean gorantz begiratu zuen espalditik ez zen ez lehiatea bete-betean ikusten
errepidera atera zen. Handik ikusi zuen Lukas leioan, berari begira. Errepidean bertan askatu zuen gitarra zorrotik eta Lukasi gustatzen zitzaion kanto hura hasi zen jotzen. Autoek bozinaka ekarri zioten ahakar egin zion gizon batek espaloitik udaltzain bat zetorren auzotik. Leioa zabaldu zuen Lukasek, entzun ahal izateko. Harik eta esturka hasi zen arte, hotz handiegia lehiatea berriro itxi zenean joan zen Markos estaziorantz. Behin estazioan 3 neska dotore ikusi zituen Markosek segidan, eta laugarren bat ere bai, baina atzazalak luzeegi zeuzkan laugarrenak. 41 urteko gorbata sartu zen trenean, nazka aurpegian nabarmenduz, eta kotxea tailerrean daukat badakizu, argitu zion ondoan zuen ezagunari egia absolutua jakin gabe gera ez edin. Ondoren bere kotxearen marka modeloa eta ezaugarri behinenen zerrenda zehatz eman zion ahalmen analitiko txalogarriz. Ez ezaguna baiet sinesten ziola, baina eskuarteko liburua seinalatu zion, irakurri egin nahi zuela barkatzeko. Liburua zabaldu eta Kafka agertu zen. Jotzen hasitzen Markos estazioan, kantu gehiegi zekien kaleko musikoa izateko. Ume bat hurbildu zitzaion 7 bat urtekoa. Kantu baten amaiera eta hurrengoa osorik entzun ondoren esan zuen. Zergatik zara pobrea, bufandak ez zion esaldi luzegirik esaten uzten eta ahoa asko irekiz gero ileak sartzen zizkion estarriraino. Zuge gorriak dira umeen bufandak. Ni ez naiz pobrea, azaldu zion Markosek labezomorroak gogoan. Eta zu pobrea zara, ez ni ez. Ordu piloa egiten ditu aitak etxetik kanpo. Hotza pentsatu zuen Lukasek lehiatearen ondoan. Beroa ez da beroa soilik, pentsatzen zuen Mariak udan. Beroa da pauso bat ematea eta izerditan hastea eta sofan esertzea, pentsatzeko indarrik gabe edo novela bateko 4 orrialde irakurri ostean nekatzea eta ustea eta sukaldera joateko sofatik altxatzea eta berriro izerditan hastea. Uda da Markosen diru egoeraz arduratu zen umearen bufanda. Lukasek gabardina janzten zuenean sufritzen zuen Mariak gehien udan. Irribarrea ere ateratzen zitzaion hala ere. Lukas gorri jarri eta izerditan hasten zen. Freskatu egingo du gero Rosa iragartzen zion Mariari eta ez dut uste kentzen zion Mariak gabardina. Urtaro aldaketa sekarren egun horren zain egoten zen Maria. Beraz, egun iluna behar zuen, goizetik gauera arte. Iparraizea eta kinieletako papera busti eta desegiteko moduko euria. Orduan hasten zen berriro arnasa hartzen. Iraiaren 7an heldu zen egun hori, abuztuaren 28an hel zitekeen bezala. 43 minutu eman zituen Maria korrasten, orrazia zeharo zuritu arte. 3 eraztun jarri zituen eta lepoko bat, amaren belarritakoak. Begiak pintatuta zeuskala zirudien, Espainiak ez. Bularretako zuria jantzi zuen aspaldiko partez, eta zapata garbi samarra. Alkandora azken eskontzakoa, izan ere ondo eskontza polita, Lukas, ni ez nintzen joan, eta agona korte inglesekoa. Egundo ez zuen euritakoa gobernatzeko trebesiarik izan. Arkupeko eskaileretan gora Lukas zuen gogoan, zenbat kostatzen zitzaizkion eskailera horiek, egunean gehiago eta agian horregaitik zituela hain gogoko mendiak, Sisa, Pagma eta Mariak oraindik ere jainkoari eskerra.
baina bere egin beharra izan behar zuen kontuan orain Mariak. Horretarako atera zen etxetik beren beregi. Arkupeko plazara heldu zenean liburutegiko atea ikusi zuen. Gozoa zen liburutegiko atea, apur bat umela ere bai. Barrurantz egin eta atarian bertan 3 gezi topatu zituen. Liburutegi zaharra, liburutegi berria eta liburu zainak. Liburu zaina begi urdin-urdineko mutila zen, ordenagailu batean aurrean zegoen. Rulfo Juan eskatu zion Mariak urduri apur bat. Ordenagailuari eragin zion liburu zainak eta informazioa pantailan agertu zenean. 2 liburu baino ez dauzkagu, esan zuen errua bere bailitzan penatuta. Horixe seinalatu zion Mariak bietako bat. Errepidean bertan eskatu zuen Markosek gitarra zorrotik. Autoek bozinaka egin zioten, akar egin zion agure bat espaloitik, udaltzain bat zetorren auzotik. Kantua jo zion alere Lukasi eta jo zion, por las paredes ocres, eta gero jo zuen, se desparrama el zumo, eta apur bat geroago, de una fruta de sangre, eta ondoren kantatu zuen, debe ser primavera, besteak beste. Leihoak zabaldu zuen Lukasek entzuna ahal izateko harik eta estulka hasi zen arte. Lehiatea berriro itxi zuenean joan zen Markos estaziorantz. Izan ere, ziklistak ziren herriti pasatzekoak, profesionalak. Ziklismoa zaharra da esaten zuen Lukasek. Atletismoa bera baino zaharragoa, asko zaharragoa. Ziklista guztiak maite zituen Lukasek. Bizikleta negarrez eramatenak ere bai bereizki. Kontroletatik kanpo heltzen zirenak errepide ertzean txisa baino egiten ez zutenak 125 67 iristen zirenak. Tormalet ATT dela gauzen jaizten burua apurtu eta zuzendariaren kotxean sartzen zirenak telebistako kamerei burla egiten zietenak. Izan ere, ziklista profesionala pasatuko ziren handik bertatik, eta Lukasek ikusi egin nahi zituen, telebistako mendietan itotzen ziren berberak. Markosek jarri zuen Lukas jakinearen gainean, harinegi pasatzen zirela profesionalak, ez telebistan bezala, denos tirotzen zuela telebistak, ziklisten harima baino ez zuela ikusiko, berdin zion Lukasi. Eguzkiak kalte egingo ziola abisatu zion Mariak eta ziklistak berandu heltzen zirela beti, batez ere udan, eta itxaroten egon beharko zuela 50 minutu igual, eguzkipean. Lukas bigarren zapata lotzen ari zen bitartean esan zioten hori guztia. Basatoz Markos ez zuen Lukasik erantzunik entzun. Markosek ez zuen joan nahiago zuen liburu bat eta gerizpean bakarrik joan zen Lukas ziklistak ikustera. Goizegi zen oraindik ziklistak ikusteko. Estazio aldera joatea erabaki zuen orduan paseoan. Estazio inauguratzera joan zen denbora ematera eta gaueko ametsa gogoratzera. 25 minutu behar zituen Lukasek estazioa inguratzeko eta tunela pasatu eta barrera jaitsita bazedon itxaron eta sasi artean ibili. Herria banatzen zuen estazioak, goiko partea eta beko partea. Ez zuen ametsa gogoratu, baina estazioa inguratzen zuen 27.452 aldia zela pentsatu zuen. 28 urte zituenan hasi baitzen estazioari emandako birak zenbatzen eta 27.452 gaur, rosa gabe orain. Berroak banku batean eseri zuen Lukas. Estazioa azpiko tunela ikusten zen handik eta tunel hori rosaren musua zen eta beste bat rosa eta ez gero etxean eta musuen dosifikazio hura. Beti musu batean faltan eta ilun dago hemen Lukas eta hobeto eta ez hemen ez gero Lukas. Sobrako musurik ez dosifikatzeko beti. Joan beharra daukat esan zion Lukasek Rosari. Ahapenka guztiz konbentzituta ere ez, ziklista profesionalak dira itsasoko aldapatik
pasatzekoak. Oso jende gutxiz zegoen itsasoko aldapan. Eguerdiko eguzkiak jotzen zuen arratsaldeko 5:00. Han zeudenak astiro mugitzen ziren. Badatozala galdetu zuen Lukasek. Nortzuk? Erantzun zion 67 urteko gazte batek. Karreristak, Lukasek. Gizonak Moskun egongo dira honezkero. Gehiago penatuko zela uste zuen Lukasek berak. Ez, baina une batez tristatu ere egin zen, baina etxera itzuliko zela pentsatu zuen berehala, eta han egongo zirela Maria eta Marcos, eta iluntzea helduko zela. Telebistaren aurrean freskatuko zuela ordu eta elkarri kontuak esaten hasiko zirela. Berriro piztu zen Lukas. Gauzo gorri baten muturra ikusi zuen, orduan bidearen erretenean. Bastoia tinkatu zuen lurrean indarrez. Lehenengo euritanta lehertu zitzaion eskuan. Ezkerreko belauna lurrean jarri zuen. Bestea ondoren. Esku bat askatu zuen bastoitik erreten erantz. Mutur gorriari heldu zion. Ziklisten motila txiki horretako bat zen. Profesionala. Ilusioa egin zion. Egongelako vitrinean jarriko zuen. Egongelako vitrinean edo jarriko dugu. Iluntzea, telebista piztuta jarraitzen zuen ez zen hain zaila izan Marcos, Maria eta Lukasen begia pantailan iltzatzea. Sofa eta telebista paraleloan jarrita zeudela kontuan hartuta. Lukasek telebizioan parlamentuko irudiak ikusi zituela pentsatu zuen hasieran, baina hausnarketa sistematiko labur batean ostean. Olimpiadetako gimnasia saioak zirela konturatu zen, ukrainarrak ziren batzuk, besteak ez. Marcosek Lukasen adinean imaginatzen zituen gimnastak, Grozniko tren geltokiaren inguruan bueltaka, 140 urte barru imaginatzen zituen gero. 3-4 izen baino ez ziren gertatuko ordurako. Bilozertxek, Vitali Txerbo, Boginkantzia eta imaginatzen zuen aldi berean. Olimpiadetako historia idazten ari zen kazetari beste bati galdetzen. Zu nola idazten du Bilbozerre? Gimnastei emango zizkiete notak asmatzeko ahala egin zuten Marcosek, Lukasek eta Mariak. Horize zen jolasa, 9.666, 9.401 eta 8.294 jauzi delako. Anietako favoritoa atera zenean txalo gorriak entzun ziren. Entrenadorearen laguntza behar izan zuen Alexei Nemov-ekek. Aneiei altzeko. Besoak zabaldu zituen astiro eta dotore gurutxatzearen postura hartu arte. 13 segundu eutsi zion, 13. Ondoren bake handiz eskuak askatu eta ariketa amaitu gabe dotore eta astiro heldu zen zorura. Ez zuen berriz irabazi nahi, sari gehiegi zituen. Telebistak esateariak 3 harridura marka esan zituen itxi gabe. Gero esan zuen, zer egin du? Alexei Nemov irribarreka aldetzen zen bitartean. Onartezina eta Alexei Nemovaren jarrera lotsagarria zion mikrofonotik Alexei Nemov irribarrea aldetzen zen bitartean. Lukasek inbidiazko bezarkada bat bidali zion Alexei Nemovi. Non dago Lukas, Maria, idazten, zertarako buruaz galtzeko. Alemanaren etxean egon gara gaur, Matias, esan zion Lukasek Marcosi. Marcosek Mariari begiratu zion. Nor da Matias, zer dio Lukasek? Maria trankiltzeko erantzun zion. Matias Lukasen antzinako laguna zela, tranbia gidaria. Gero esan zion kasu handirik ez egiteko, Lukasi eta guztiari baietz esateko. Erretratuak egiteko makina bidali dio anaiak Alemaniatik.
Tomas eta biok egon gara alemanaren txaletean, eta badakizu zelakoan den alemana. Zitz bati begira izildu zen Lukas une batez, erretratuak egin beharko genituela eta badakizu zelakoan den alemana. Erretratu bat normal egin dugu, elkarri helduta, gero beste bat egin dugu, atzera begira eta praka jaitzita. Badakizu alemana, Eulalia Andreari bidaliko diola esan diogu, eta badakizu zelakoan den Eulalia Andrea. Medikuak egin dio Lukasi idazteko. Azaldu zion Maria Markosi, ariketa moduan, burua gutxika galtzeko. Modu arruntean sartu zen Maria egongelan, ate azpitik, zuzen, hilkorra balitz bezala. Bertan topatu zuen Markos eta Lukas. Lehen pisuko auzo berriarekin egon naiz, gaur goizean azaldu zien. Irlandara da, herri txiki batekoa, Stephen, James Joyce bezala, azperen batez begiak utxean galtzen utzi zituen Mariak, gelara joan zen gero. Ezer askolik ulertu gabe ekarri begiratu eta telebista piztu zuen Markosek eta Lukasek. Txetxeniar bi agertu ziren, metraieta bana eskuan. Neska bat ezagutu dut gaur, esan zuen Markosek. Lukasen ariketa. Asko kostatzen zait orain sofatik altxatzea. Irentxe egiten nau sofa, zaharra delako eta bigunegia. Eta gero asko kostatzen zait handik irtetea. Baina Markos egoten da normalean nire ondoan, eta lehenengo bera altxatzen da, eta gero niri laguntzen dit. Eta gero esaten du goseak hilik egon behar duela sofak, ni bezalako gauza mingoz bat irensteko. Nik inbidiaz begiratzen diot Markosi, ia gehienari begiratzen diot orain inbidiaz. Alexi Nemobi ere bai, eta eskaladorei, eta eskaileretatik jausten diren umei. Eta imaginatzen hasten naiz orduan. Jainkoak 50 urte kenduz gero bizikleta hartu eta Irlandara joango nintzela. Hango belarko koltxoi modukoan tatarre zibiltzera, edo Pragara, edo Belgradora, edo albistegietan agertzen den edozein hiritara. Trafiko apalagoa dirudielako, eta amets horretan rosa bizirik egongo litzateke, eta gerritik helduko nion, ito arte dantzatzeko, tangoak eta balsak. Arnazak ordubeterako edo emango zigun. Gelara joango ginen ondoren isilik, eta rosak ez zidan ezetx esango, hainbeste urte hilda egon eta gero. Dantzaldiaren iserdiak nahaztuko genituen orduan, eta iserdia pur bat gehiago egingo genuen behar bada. Matiasek asko maite zituen neskak, denak. Ez zeukan sorterik, ordea. Kanpotar batekin joan zitzaion Marga. Postaldeko nesken mundukoa zen Marga. Denok maite genuen Marga, apur bat. Baina Matiasekin paseatzen zuen. Matiasek usaintzen zizkion perfumeak hurbilel. Holandarrarekin joan zen arte. Oin txiki-txikiak zituen holandarrak. Eskondu gabe hil zen Matias, grinaz beteta. Tomas eskondu egin zen, baina txikle bat jaten den moduan eskondu zen, eta oraindik ere eskonduta egongo da hilez bada. Markos, Prous luzaro egoten zen oean pentsatzen. Neuk ere askotan pentsatzen dut oean, eta pentsatzen dut esaterako gehiegi irakurtzen dudala. Edo pentsatzen dut horren hildo beretik umeetan misterioak egoten direla. Etxe abandonatuetan, elefanten hilerrietan, medikuen burmuinetan. Umeetan ez nuen pentsatu behar, teoria ondo borobilduta neukan. Izan ere, bizatitan banatzen zen mundua umeetan. Bat, gauza errealak, jolasak, matematika, marrazkibidizidunetako fantasmak, eta bi, misterioak. Umeetan ez nuen pentsatzen ondo, bainekien ez nituela misterioak ulertuko. Arreba pazientzia antojugarriz azaltzen bazizkidan ere, misterioak ziren eta misterioak gozoak ziren. Prous luzaru egoten zen oean pentsatzen. Neuk ere askotan pentsatzen dut oean, eta pentsatzen dut esaterako, gehiagi irakurtzen dudala, edo pentsatzen dut horren hildo beretik umearen misterioak egoten direla. Etxe abandonatuetan, elefanteen hilerrietan, mendikuen burmuinean. Umeetan ez nuen pentsatu behar, teoria ondo borobildura neukan. Izan ere bizatitan banatzen zen mundua umeetan.
Bat, gauza errealak, jolasak, matematika, marrazki biziduenetako fantasmak, eta bi, misterioak. Umeetan ez nuen pentsatzen, ondo banekien ez nituela misterioak ulertuko. Arreba, pasentzia, antojugarriz azaltzen bazizkidan. Ere, misterioak ziren eta misterioak gozoak ziren. Bart, ez ostera, bi oroitzapen batera heldu zaizkit Bart, eta raroa da. Ondo frogatuta baitago, bi oroitzapen ezin direla batera etorri. Biak trenean gertatu ziren, hori bai. Eta bietan, une batez, estasi moduko bat izan nuen. Birikiak bete zitzaizkidan eta trenaren leihoetatik zepelinak ikusi nituen, zeruan zepelin asko. Egia esan, ez dakit sentitutakoa, ordukoa den edo oraingoa, gogoratu dudanekoa. Baina berdin dio, hori da kontua, trenean nengoela eta zirrara sentitu nuela, birikiak beteta eta koleretako zepelinak nonai. Horrezegatik izango da agian. Horrek egiten ditu bat oroitzapen biak, behar bada. Izan ere, biak trenean eta bietan estasia, birikiak eta zepelinak. Oroitzapen bat da negukoa, 9 urte, trenean, tren usaina. Oso importantea da usaina, tren usaina. Amari esan nion, zenbat erosiko ditugu ama? 3 edo 4, Gabonetako figurak erosi behar genituen. Amak, nebak eta 3 hilda dago neba. Iluntzea zen, arratsaldeko 6etan. Gure ondoan iradineko mutiko bi zeuden, kromo trukean. Ez genuen hala ere mutikoen inbidiarik izan. Gabonetako figurak erosten gindoa zen gu. Eta arduan izan zen zirrara, birika beterik eta zepelinak nonai. Ez nuenen mutikorik, ez kromorik, ez nebarik, ez tren usainik ikusten. Hori zen guztia, zirrara, zapelinak batez ere eta birikak airez eta txokolatez beteta. Modu arruntean sartu zen Maria egon gelan, ate azpitik, zuzen, hilkorra balitz bezala. Bertan topatu zituen Marcos eta Lucas. Lehen pizuko auzo berriarekin egon naiz gaur goizean, azaldu zien. Irlandarra da, herri txiki batekoa, Stephen, James Joyce bezala. Azperen batez, begiak utzean galtzen utzi zituen Mariak. Gelara joan zen gero. Ezerazkorik ulertu gabe, elkarri begiratu eta telebista piztu zuten Marcosek eta Lucasek. Txetxeniar bi agertu ziren, metraileta bana eskuan. Neska bat ezagutu dut gaur, esan zuen Marcosek. Asko kostatzen zait orain sofatik altxatzea, irentzi egiten nau sofak, zaharra delako eta bigunegia, eta gero asko kostatzen zait handik irtetea. Baina Marcos egoten da normalean irondoan, eta lehenengo bera altxatzen da, eta gero niri laguntzen dit. Eta gero esaten du gozeak hilik egon behar duela sofak, nik bezalakoa gauza mingots bat inisteko. Nik inbidiaz begiratzen diot Marcosi, ia gehienari begiratzen diot orain inbidiaz. Alexei Nebobi ere bai eta eskaladorei eta eskaileretatik jausten diren umeei. Eta imaginatzen hasten naiz orduan jainkoak 50 urte kenduz gero bizikleta hartu eta Irlandara joan nintzela. Hango belar koltsoi modukoan tatarra zibiltzera edo Pragara edo Belgradora. Edo albistegietan agertzen den edo zein hiritara trafikoa apalagoa dirudielako. Eta metxo horretan Rosa bizirik egon litzateke, eta gerritik helduko nion, itu arte dantzatzeko tangoak eta balsak. Arnazak ordu beterako edo emango zigun. Gelara joango ginen ondoren, isilik, eta Rosak ez zidan ezetxe esango. Hainbeste urte hilda egon eta gero, dantzaldiaren izerdiak nahaztuko genituen orduan eta izerdi apur bat gehiago egingo genuen behar bada. Matiasek asko maite zituen neskak, denak. Ez zeukan sorterik ordea, kanpotar batekin joan zitzaion, Marga. Postaletako nesken modukoa zen Marga. Denok maite genuen. Marga apur bat, baina Matiasek paseatzen zuen. Matiasek usaintzen zizkion perfumeak hurbilen. Holandarrarekin joan zen arte. Oin txiki-txikiak zituen holandarrak. Eskondu gabe hil zen Matias, grinaz beteta. Tomas bai, Tomas eskondu egin zen, baina txikle bat jaten den moduan eskondu zen. Eta oraindik ere eskonduta egongo da hilez bada.
Bere ustele egin du gaur, larri egon naiz, baina gaztetan baino hobeto jasatzen dudala uste dut. Ohitu gara nonbait dagoeneko ez gara bikingoak bezalakoak, batez ere bikingoek ez zituztelako galtzak bustitzen. Gaur busti ditut nik. Ez diot Mariari ezer esan, izan ere likidoa oztu denean ondo gustura egon naiz. Maria kaldera atera denean aldatu ditut galtzontzilloak. Uste dut, baina txarto jantzi ditudala. Hankabiak zulo batetik edo. Hankartean presio antinaturala sentitzen dudalako. Ez zait purea gustatzen. Proust luzaro egoten zen oean pentsatzen. Neuk ere askotan pentsatzen dut oean. Eta pentsatzen dut esaterako gehiegi irakurtzen dudala. Edo pentsatzen dut horren hildo beretik. Umetan misterioak egoten direla. Etxe abandonatuetan, elefanteen hilerrietan, medikuen burmuinetan. Umetan ez nuen pentsatu behar. Teoria ondo borobilduta neukan. Izan ere bi zatitan banatzen zen mundua umeetan. Bata, gauza erreala, jolasak, matematika, marrazki bizidunetako fantasmak, eta bi, misterioak. Umetan ez nuen pentsatzen, ondo banekien ez nituela misterioak ulertuko. Arrebak pazientzia antojugarriz azaltzen bazizkidan ere. Misterioak ziren eta misterioak gozoak ziren. Baina irakurtzen hasi nintzen, eta irakurtzen nituen batzuk existentzia ziren, eta beste batzuk esperimentalak. Abangordistak ziren eta hirurak batera beste hainbat, eta misterioak kendu zizkidaten. Neukan ziurtasuna ura, gauza errealak, misterioak, pikutara joan ziren, baina misterioak argituaren ez zidaten ziurtasun berririk eman. Inork ez baitaki ezer askorik ezer buruz. Futbol entrenadoreak eta tailerretako mekanikoak kenduta. Orduan pentsatzen hasi beste erremediorik ez nuen izan. Pentsatzen hasi eta larritu egin naiz berehala. Heriotzaz pentsatzen dut, adibidez, baina larridurak ito behar nauenean Lukas eta Maria bezalako pertsonak agertzen dira. Heriotzaren erdian arrunt eta tranquil. Bere zerraldoan pantera rosa pintatu nahi du Mariak. Izan liteke, ordea, Lukas eta Maria farsanteak izatea eta kanpotik lasaitasuna baina barrutik beste zerbait izatea. Ezagutu orduko jakin nuen ezetz. Benetan esaten dute Lukasek eta Maria guztiak. Benetan egiten dute guztia. Goizeko zortzietako galtzerdiak ere benetan jazten dituzte. Badakit hortaz, heriotzaren orduan lasaitasuna dagoela. Horrezegaitik pentsatzen dut hil aurretik egin behar dudan gauzez. Musika, lana, literatura. Eta badakit hori guztia ausardiaz egin behar dudala. Honenak baino beto, gertalitekeelako heriotzaren orduan lasaitasunik ez egotea. Gehiagirek irakurtzen dutala uste dutala ere. Mariaren ipuina, astebete da gaur, ez nuen negarrik egin. Horrezegatik nago horrela. Ez nuen hileta lizkizunean negarrik egin. Lenguzinak negar batean Pilar Ana. Lenguzuren bat ere bai, negar txikiagotan. Nik ez nuen egin ordea. Aitaren hilkutza bertan egon arren estali barik. Arrezkero sarriago sartzen naiz komunera. Orduan amak zer eta nik zer. Izan ere askotxo joaten naiz komunera orain. Eta hori ze, horitzapenak etortzen zaizkit burura. Aitarenak asko, bestelakoak ere bai. Horitzapen arruntak dira oroar, ederrak baina arruntak. Bartez ostera, bi oroitzapen batera heldu zaizkit bat. Eta raroa da, ondo frogatuta baitago bi oroitzapen ezin direla batera etorri. Biak trenean gertatu ziren, hori bai, eta bietan une batez estazi moduko bat izan nuen. Birikak bete zitzaizkidan eta trenaren leihoetatik zepelinak ikusi nituen. Zeruan zepelin asko. Egia esan ez daki sentitutakoa ordukoa den edo oraingoa, gogoratu dudanekoa. Baina berdin dio, hori da kontua, trenean nengoela eta zirrara sentitu nuela. Birikak beteta eta koloretako zepelinak nonai. Horrezegatik izango da agian. Horrek egiten ditu bat horitzapen biak, behar bada. Izan ere, biak trenean eta bietan estazia, birikak eta zepelinak. Horitzapen bat da negukoa, 9 urte, trenean, tren usaina. Oso importantea da usaina, tren usaina. Amari esan nion, zenbat erosiko ditugu ama? 3 edo 4, gabonetako figurak erosi behar genituen.
Amak nebak eta irurok, hilda dago neba. Iluntzea zen, arratsaldeko 6etan. Gure ondoan nire adineko mutiko bi zeuden, kromotrukean. Ez genuen hala ere mutikoen inbidiarik izan, gabonetako figurak erosten gindua zen guk. Eta orduan izan zen zirrara, birikak beterik eta zepelinak nonai. Ez nuen ez mutikorik ez kromorik, ez nebarik, ez trenuzainik ikusten. Horixe zen guztia, zirrara, zepelinak batez ere, eta birikak airez eta txokolatez beteta. Beste oroitzapena udaberrikoa da, goizean zen, euria. Aitarekin gindoa zen orain, futbola ikustera, trenean, 12 bat urte, usaina after save, aitarena. Utzik zijoan bagoia, 80 urteko bikote bat baino ez. Biak aurrera begira zeuden, harik eta gizonak burua jiratu eta Andrearen begiei zo egin zien arte. Eta orduan izan zen berriro ez da ziura, zepelinak eta birikak gainezka. Birutxapen horiek dira nire bizitzaren laburpena. Izan ere, ordutik ez dut berriro alakorik sentitu. Baina birritan izan dut, badut, zergatik ez beste behin, handiagoa orain, definitiboagoa. Horregatik erabaki dut aproba egitea, horregatik sartuko nahi saldudan tren guztietan, munduko tren guztietan. Domu Santo egunean, lore asko saltzen dira, Kolonbiakoak gehienak. Zizapagmako espedizioek saio berria egin dute gailurrerako, ez dutelako haingo hilerrietan inor ezagutzen. Eta erratietan basak jartzen dituzte euria egiten badu, egun argia. Ez zuela hilerrira joan esan zion Lukasek Mariari. Nekatuta zegoela eta olimpiadek ikusi nahi zituela telebistan eta, astirik izan ez gero, Anapurnako espedizioaren artikuloa irakurriko zuela aldizkarian. Erdia falta zitzaiola. Gero, azaldu zion Larri zebilela espediziokide bat, eta atxere egiteko esan ziotera lagunek, eta ekaitza ur zegoela Anapurna aldean. Zeruari begira sekitela horiek espediziokoek, eta euren minutuko 120 opadei galdetuta ere bai. Anapurna ez zela mugituko erantzun zion Mariak. Orduak zeramatxala Mahomak mendirik mugitu gabe, eta olimpiadak ikusteko egunak eta egunak zituela, oraindik eta hilerrira joateko Domu Santo eguna baino ez. 2 aste barru joango zela kanposantura tematu zen Lukas. Zergatik gaur, 12 egun bakarrik falta zirela olimpiadak amaitzeko eta zergatik gaur Maria ez zuela ulertzen. Bere burua setietuta ikusi zuenean, txokolatea eskaini zion Mariak Lukasi, amore emateko eta hilerrera joateko, txokolatearen sobornoa. Hasieran gogor egin zuen Lukasek, olimpiadak Anapurna, baina laster imaginatu zuen txokolatezko Anapurna txiki bat, eta telebistako olimpiada emanaldian hipika emango zutela pentsatu zuen, eta hipika saioak ere olimpiadak zirela, baina atletismoa edo gimnasia baina apur bat gutxiago. Eta berdin aspertuko zela hipika ikusten eta hilerrian, baina hipikan txokolaterik gabe. Harin ez bagoaz, esan zuen Lukasek gauerdin eskuan, ez gara hilerriko mesetara helduko. Estazioan, jende gehiago biltzen zen, hori bai, baina Markosi abenida gustatzen zitzaion gitarra jotzeko. Peatonala zelako agian, edo ez zelako hainbeste tren pasatzen. Baina batez ere, mezuak jasotzen hasi zenetik gustatzen zitzaion abenida Markosi. Bizi ugari zituen Markosek, ez zuen inoiz esaterako leku berean jotzen. Egun batetik bestera 9 metro edo 5 milimetro mugitu beharra zeukan, baina hori bai, 5 milimetro gutxienez, aurreko eguneko leku berean ez jotzeko. Horrela hasi ziren mezuak abenidan, egunero. Larriduraraino tolestutako lienzoak topatzen zituen Markosek, aurreko egunean erabilitako lekuan, harri baten azpian, estolda batean. Kuadroak ziren, pastel kolorez, eta kolore biziz, eta kolore ilunez, eta kolore estuz eta zabalez egindako kuadroak ziren. Pintzelada artesez eginda zeuden, mezuak ziren, eta mezuak zirenez esanai bat eduki behar zuten ziur, baina sanskritoz edo behar bada esperantoz zerbait adi zitekeelako, gutxi ordea. Eta sinadura zuten, Roma malo, eta sinadurak bai, sinadurak esanai argia zeukan, jakin ezazu nire izena, Roma malo. Telefono listina hartzeko egon zen, Roma maloren telefonoa bilatu, Roma malori deitu. Baina ez, listina ez, dotoreago behar zuen, baina ez zegoen denbora galtzeko moduan, ze aspertu egin zitekeen Roma malo. Orduan telefono listina gogoratzen zuen berriz, baina ez, listina errazegia zen. Goiz hartan ere lienzoak aurkitu zituen abenidan, 4. Baina pozarekin pena sentitu zuen. Euria bota zuelako goizalban, biharrien artean ondo tinkatuta egon arren, ertz bat busti zitzaion lienzoaren tolestudurari. Kontu handiz atera zuen zulotik, eta katu baten pazientziaz hasi zen zabaltzen.
Sinadura ikusi zuen lehenengo, lehor, Roma malo. Romak asko maite behar zuela pentsatu zuen Markosek. Erdi-erdian zegoen lienzoa bustita, urak koloreak barreiatu zituen. Orain ez ziren pintzelada artesak, ez ziren marrak, kolore zirkulua zen orain, edo izar bat, eta izar hori. Berak Romari emandako erantzuna zela otu zitzaion, Markosi. Baietz, berak ere maite zuela Roma, gero eta gehiago, eta euriak erantzun zuela bere partez. Hala, sinistu nahi zuen behintzat, gero gitarraz jozion zerbait Romari, komunera joateko gogo intransferiblea sentitu zuen arte. Lukas eta Mariaren etxetik hilerraino egurrezko 29 balkoi zeuden. Kuriosoa izango zen hilerrirako bidean hiltzea, pentsatu zuen Lukasek, baina ez zeukan goiz hartan hiltzeko gogo larregirik. Hilez gero, gainera, Mariaren kontsentziaren kalterako izango zen. Nebaren bizia txokolate apur batez erosi baitzuen. Horregatik begiratzen zien Lukasek egurrezko balkoiei eta txakurrek espaioletan edadutako ongarriei, eta egurrezko 17. balkoiari begira zegoela ongarri meta bat zapaldu zuen. Barreka hasi zen berehala, eta Mariak zer galdetu zion, ez baitzen konturatu, eta baina zer galdetu zion berriro, eta orduan ohartu zen eta barreka hasi ziren biak, ez Lukasen zapaten atsagatik, jakina, baizik eta txakurongarriz likindutako oinetakoak garbitzera belar eze altu samarreko lekuetara joatea asko gustatzen zitzaielako. Domu santu egunetan batez ere. Biak sartu ziren belar artera, eta biek igurtze zituzten zapatak belar bezen kontra, lanturu, aiene eta barre lizunak eginez, inguruan paseatzen zebilen emakume edadetu baten eskandalurako. Bai, nor da, esan zuen Mariak telefonoan. Maria, Teresa erantzun zuen Mariaren lehengusinak Teresak. Ondo, ondo. Esan, begira, etxean hartu duzuen mutil hori guk ez dugu hartu, bakarrik sartu da. Okerrago, bera gustura dago. Begira, familiak uste du, ara, familia. Ara ez, arauak, Maria. Arauak, mesedez. Klink utzi zuen Mariak telefonoa. Romari hile luze bat kiribildu zitzaion hartzen artean leiho horrean pentsatzen ari zenean. Norbait ikusi zain zegoen, hileak ez zion usten ordea. Begirada kaletik eskura pasatu behar baitzuen aldika hilea askatuko bazuen. Zailagoa zen orain gainera, hilearen ertz bat erloioaren gurpilean kateatuta geratu zitzaion. Hile gorri nazkagarria, ez zitzaion bere hile gorria gustatzen. Udazkenetan gorrotatu ere gorrotatzen zuen bere hile gorria. Baina gorroto moderatua zen beti ere. Eta egia esan, horrela isolatuta hori azirudien. Postu egin zen une batez. Hilea tiraka apurtu zuen eta zati bat erloioaren gurpilean geratu zen, sugandila gorri baten bustana balitz bezala. Berriro jarri zen kalera adi, 20 minutu barru irten beharko zuen kalera, kotxea hartu eta irira joan, lanera. Gehiago hurbildu zen lehiora, une hartan ikusten ez bazuen, ez zuen Markos egun osoan ikusiko. Izan ere, Romak Markos esaten zion abenidan eta estazioan kantatzen zuenari. Santos edo Felix esan ahal zion bezala, baina Markos erabaki zuen, eta erabaki zuen, modu berean, Markosen gurasoak Mateo eta Maria zirela. Sudur ederra zuen Markosek, sudur luzea zuen Markosek. Markos dauka izena, derrigor, pentsatzen zuen Romak eta inoiz ez da hain berandu etorri, eta arraroa da, eta makalik egongo da igual. Leiho bazterra utzi eta maitu ezin zuen kuadrora hurbildu zen berriro Roma. Beti egoten da kuadro bat, esaten zion Wilemek. Nekez, amaitzen dena, pintzela hartu zuen Romak. Are gehiago, kuadro gehienak dira amaitzeko zailak, esaten zion Wilemek. Pintzelada bakarra eman zuen Romak 7 minutu pentsatzen egon ondoren. Zenbat eta pinturaz gehiago ikasi, orduan eta zailagoa izaten da kuadroa amaitzea, esaten zion Wilemek. Astiro askatu zituen Lukasek praketako botoiak. Inurri bat ikusi zuen horman gora eta pauso bat eman zuen eskerretara, bat-bateko uholdeak, insektoa, ito ez esan. Pauso handirik ez ostera.
Mariak leku ederra aurkitu baitzion hilerri antziz egiteko, mausoleo bateko estatuaren atzean, eta askoz mugituz gero, agerian geratuko baitzen Lukas, hilerri jendez gainezkakoan. Susto aurpegia zuen mausoleoko aingeruak. Txiza zorro txadaren erdian zegoenean Lukasek bira egin eta aingeruaren oinarrira apuntatu zuen. Plazer handia ematen baitzion, mausoleoaren azpian garain bateko alkatearen hilobia zegoela pentsatzeak, edo diputatu batena. Patuak nahi izan zuen, hala ere, nitzoetan loreak ustetik zetorren neska gazte batek Lukasen birgeria guztia ikustea, Patua eskolagabea baita. Lukasek irribarre abegikorra eskaini zion, eta neskak, estatua aingeruaren aurpegiera berberaz, antzeko irribarrea saiatu zuen, diplomatikoen errezepzio batean baleude bezala. Goiangeruen deia entzuten denean baino arinago desagertu zen neska gero, mausoleoaren atzetik. Lukasek botoiak lotu eta Mariarekin bildu zen. Meza hasteko 7 minutu. Aulkirik ez, detaile importantea etxetik atera orduko nekatuta zegoen, Lukasentzat. Aurrean zuen kizaseme lodikote bati, saskibaloi pilota tipokoa, sorbalda ukitu zion Lukasek. Zergatik etorri zara gaur hona, Lukasek? Gizonak kilo erdiko betaurreko ez atzerantz begiratu eta erantzun barik jarri zen berriro aldeari adi. Mariari barre larri batek egin zion iez. Eskumatara egin zuen Lukasek orduan, eta ondoan zuen 50 urteko emakume makillatu bati galdetu zion. Zertara etorri zara? Familiakoak bisitatzera, erantzun zion emakumeak ahots zalo batez. Eta zergatik gaur? Mutu geratu zen, baina lagunak erantzun zuen, 50 urteko emakume makillatua berau ere. Domu santu delako gaur, are ahots zaloagoaz. Lukasek, erantzun eta atzera luzatu zuen pausoa. Inkesta jarraitu beharra zegoen. Mariak barreari eutxi ezinik, begi biztatik galdu zuen neba. Meza hasita zegoen, eta arraba konturatzerako alde egin zuen Lukasek. Jatorri errusiarreko espia ingeles batzen zuhurtziaz eta jatorri etioparreko ostruko frantzez baten arintasunaz. Mariak artega, ara ona, atzera aurrera begiratu zuen, baina Lukasen arrastorik ez. Jende artetik atera eta nebaren bila hasi zen. Inguruetan ez egoela ikusira eta kafea gaueko 10 hartzen deneko urduritasuna hasi zizaionean. Solasaldian zeuden 4 gizoneskori eskatu zien laguntza. 4 gizonok kanposantura bildutako familiako ale gehienak mobilizatu eta sistematizazio ikusgarriz, hilerrian zatirik handiena orrastu zuten, harik eta batek, panteoi baten burualdetik, hemen oikatu zuen are. Etxera, Maria, haizeak apur bat bizkortuta. Hileriko labirintotik aurrera egin zuten aterantz. Rosaren hilobira joango gara, Mariak. Rosa ez dago hemen, Lukasek. Kotxea txarto aparkatu zuen Romak, presaz balego bezala. Arkupeko eskailerak astiro igo zituen ordea. Dejadara bigarren botean helduko den tenislariaren modura. Aituta zegoen lanetik eta lausotuta ikusten zuen gaua. Eta pentsatu ere, ordena barik pentsatzen zuen koma askorekin, esaldietenekin, esaldi raburrenekin edo luzeegiekin. Eta gramatikak 5 asolazion bezala, beste guztiak ere. 5 asolazion eta edozer egiteko kapaz zen, edo ezer egin gabe geratzeko kapaz ere, berdin. Maite zuen egoera ura gainera. Berehala hartuko zuelako loak eta berdin ziolako beste guztiak. Eta ura eskailera piloa, eta pijama jarri, eta oea, eta berdin zion guztiak. Eta kuadro ez pentsatzen hurbildu zen abenidara.
eta ez zen musikarik entzuten. Kuadroak zituen gogoan, baina murmuinaren zati bat ondo konturatzen zen, berandu izela eta ez zela musikarik entzuten. Eta arrezkero etxean egongo zela Markos. Asturatu egin zen Roma, beraz lurrean gitarra ikusi zuenean eta gitarraren ondoan belauniko Markos, liburu bat eskuetan. Ulises zuen Markosek eskuetan eta irakurtzen ari zen zein den modurik onena familiako hildakoak gogoratzeko. Hilobi bakoitzean gramofono bat edukitzea edo etxean gordetzea. Bazkalostean igandean. Ipini berraitite koitadua. Krak, kaixo, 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 asko postel nau, krak, asko postel nau zuek berriro ikusteak. Kaixo, kaixo, kopostena kops. Ahotsa gogoratzea, argazkiak, aurpegia gogorarazten digun legez. Iluntzea, telebista piztu eta Aita Santua ikusi zuten hirurek. Titularra, Aita Santua Indian. Lautada izugarri batetik zebilen, astiro hori bai, aireportua bera edo jauregi bateko aurrealdea izan zitekeenetik. Indiako agintariek edo propio kontratatutako aktoreek laguntzen zuten. Bero zapa ikusten zen telebistatik eta Aita Santuak, protokolo modernizatiboak, agintzen duen arropa harinak soinean, 3 laukapa, kilo 2 galdu behar zituen pauso bakoitzean. Egarri izango zen seguruenik. Mahatma Gandiren hilobia bizitatu zuen egun berean. Are lautada zabalago eta beroago batean. Hori ikusi zuten behintzat Markos eta Lukasen begi agobiatuek. Gandiren gana heldu eta balantzaka hasi zen Aita Santua, larriaren laurriaz jausteko zorian jarri arte. Esku sosegatu batek eutsi zion. Jubilatuko aldute gizon hori, kexatu zen Lukas. Hilartekoa da Aita Santua, Mariak. Zergatik? Indiako zerua ere itzela, Mariak. Paseo ederrak egingo genituen Aita Santuak eta biok, azaldu zuen Lukasek. Estazio inguruan, astiro, hori bai. Induen begiak, agindu zuen Markosek. Erreparatu induen begiei. Rosari buruz hitz egingo nion, Lukasek, Aita Santuari. Ipuin bat idazten hasi naiz, esan zion Mariak Markosi. Ara, eta, ondo, neska baten eta bere komunaren arteko harremana da hasieran. Gero, beste zerbait izango da. Markos, Markos, deitu zion Lukasek sofatik. Hile edo biziko kontua esan beharko balio bezala. Markos ezeri eta izterrean 3 zaplada eman eta gero, Lisboan 11 gradu zeudela esan zion eta Dublinen 4. Bienan mundu osoko musikarik onenekin orkestra ezoiko bat osatuko zutela. Inoiz egindako kontzerturik ikusgarrienerako. Politiko batek mikrofonoa bota ziola beste bati. Australian kamioi bete zultzaile behar izan zutela amildegi batetik jauzitako koala igotzeko. Ilusio handiz kontatu zion dena. Lukas bera, Bienako kontzertuaren antolatzailetako bat balitz bezala edo. Are, munduan zehar aukeratutako musiko bat balitz bezala, Belgradokoa esate baterako. Markosek besoez inguratu zuen Lukas Australiako koala bati helduko lioken moduan. Lukas ezagutu horretik, Markosek ezekien munduan 8.000 mendi zeudela. Ezekien non zegoen Kamandu. Ezekien Annapurna zer zenik ere. Baina Lukasen ondoan laster ikasi zuen Sima Pagma 8.000 artean txikinea dela eta zarmandia daukala eta arriskua ere bai. Japoniar espedizio batek ez ziela jaramonik egin 3. kanpamentuan hiltxorian zeuden kolombiar batzuei. Nanga batek tigre izaera daukala baina kolore desberdinak. Urduri zegoen Lukas azken astetan. Sima Pagmarako azken espedizioaren erreportaia irakargen bai zuten telebistan etengabe. Eta telebistan ikusten zuen iragarpen bakoitzeko 3 aldiz kontatzen zion Markosi. Kutsatu egin zen Markos beraz, ezin bestean, eta Lukasen besteko ilusio egon zen emaldiaren zain, baina programaren bezperan estarriko minez jaikitzen Lukas eta kalentura bur batez eta ezin izan zion Sima Pagmari behar beste harrera jarri. Mariaren ipuina, azalduko banio ere ez luke ulertuko amak, txorakeriak esango luke, bere ondoan egon beharko nukeela esango lidake. Batez ere orain inoiz baino gehiago behar nahuela bere ondoan, aita hilostean. Txorakeriak esango luke, ez luke ulertuko amak, 17 urte nituenetik ez baitu ezer ulertu. Eta horize esango niokenik, trenetan ibili behar dudala, ahal ditudan guztiak probatu behar ditudala. Eta horretarako, esango nioke, goizetik aterako naiz etxetik berandura arte. Bazkaltzera ere ez naizela etorriko askotan. Eta amak ez luke ulertuko eta esango lidake oilandak baino ez direla horrela ibiltzen. Egun osoa etxetik kanpo.
eta berriz ere azaldu beharko nioke zirrara moduko bat izan nuela behin tren batean eta haren bila joango naizela. Txerrikeriak esango luke berak, eta orduantze damutuko nintzateke elkarrizketa hori hasi izanaz, ridikula delako erabat zirrara moduko bat izan nuela esatea eta, dotoreago esan da ere, ez lukeelako amak ulertuko eta txorakeriak esango lukelako edo txerrikeriak bestela. Moja bi eseri dira nire ondoan irira heltzen ari ginenean, eta batak besteari azteutako poema bat gogorarazi nahi izan dio. Ez dakit poema bat edo sukalderrezeta bat izan den, ez nago ziur. Orduan zerbait sentitu dudala sinetxin nahi izan dut, baina ez diot neure buruari neure burua engainatzen utzi. Ez da estasirik egon, eta ez da zepelenik ere. Arruntegia izan da, ezagunegia. Hirian beste tren bat hartu dut, hegoaldekoa, probintziako mugaraino doana. Gehiegi begiratu dut, Leiotik. Tren barruan bilatu behar dudala konturatu gabe. Bakarrik geratu naizen batean, barregura etorri eta algaraka hasi naiz. Gizon gazte bat sartu da bagoira orduan, baina ezin izan diot eutxi eta barre txikika hasi naiz. Gizonak ondo nagoen galdetu dit. Betaurreko biribilak zituen gizonak eta antxinako orraskera. Gusturari naiz, orain hori guztia gogoratxe. Ezelango zirrarik egonez bada ere. Are gehiago, posik nagoela esango nuke amaren monologo histerikoagatik izan ez balitz. Katsurik ere ez diot egin, komunean giltzapetu naiz. Negar egitekoa izan da, liburutegian sartu eta betiko moduan apal guztietatik ibiltzea, ordenari gabe, begiak libururik liburu, irakurrita izan zein ez izan, eta liburutegira zerk eraman nauen gogoratzea. Borges, Jorge Luis, eta metodikoki bilatzen hastea. Bor, eta Borges topatu beharrean, Borali, Iban, topatzea eta zeharo harritzea. Ez dudalako inondik ezagutzen, eta literaturaz asko dakiten lagunei galdetu diedalako eta beraiek ere ez, eta liburua hartzea. Gaiztakerien gaztelua, 1876, eta negar egitekoa izan da. Ez nik edo lagunek, edo munduko entziklopedia guztiek, edo internetek Borali ez ezagutzea, baizik eta Boraliren beraren semearen alabaren semeak ere ez ezagutzea. Nahikoa duelako ordenagailuari aginduak emateko jakin beharrekoa ikastea, edo futbolarioi batek idatzitako liburuaren izenburua gogoratzea. Negar egitekoa izan da, halaber, Iban Borali ni bilatzen ari nintzena, Borges, Jorge Luis, aurkitzeko oztopoa baino ez dela izan sumatzea. Matiasen gutuna, aitak erabaki du, abokatua izango naiz, Madrilen ikasiko dut, tentxo batean, eta kalifikazio onak izango ditut. Bulegoa ipiniko dut gero bertan, bederatxeak kartelan egin eta eskondu egingo naiz berehala. Lau seme alaba izango ditut eta Pedro izeneko gizon batek aitite deituko dit konturatu orduko. Posak soratzen nago, Lukas, nire bizitzak ez daukat zirrikiturik eta edukiko balitu, porlanez topatuko lituzke aitak. Baina demagun hilkorra naizela, demagun zirrikituak gustatzen zaizkidala eta mitologia irakurtzea eta biolina jotzea. Zeu ere nire modukoa zara eta kuku erlojuak egiten dizkiezu lagunei. Zuk egiten duzuna egingo nuke gusturanik, tailerra 6etan edo lehenago itxi eta Juanekin edo Tomasekin edo Angelikekin paseo luzeak egin. Edo lehengoan ezagutu zenuen neskarekin, Rosa, eta luze hitz egin aspertu artean. Merkurio adibidez. Imaginatu Merkurio tanta bat marmolezko mahai baten gainean. Altzatu gero mahaia eta utzi Merkurioari leban egiten. Ura bezalakoa da, baina perfektoagoa, mentala delako eta ez delako lehortzen. Ura kristal batetik botatzen baduzu, barreiatuta gelditzen da, desegin da. Merkurioa ez, Merkuria da denik eta tantarik perfektoena. Tantaren definizioa da, Merkurioa, eta zilarra bera baino ikuskarriagoa da. Likidoa delako, baina hotza alere. Merkurioa da gauza bat kuriosoa. Kuku erloju bat egin nion behin bezero bati. Kanpotik normala zen, eguronekoa baina normala. Edo zein ebanistak egin zezakeen. Kukuan zegoen aldea. Erdia egurrezkoa pagoa eta kristalezkoa beste erdia. Kristalezko piezak utzi egin eta Merkurioa sartu nuen bertan. Dotorea gero, klase handikoa. Uste dut bezeroak ere estimatu zuela. Medikua zen,
Don Álvaro, mediku bakarra orduan. Orain mundu guztia da mediku. Egun argia. Marcos izan zen lehen harresira igotzen. 2 metro eta piku izango zituen, zutunik jarri zen, egindako bat lentria munduan berak eta beste bik soilik egin izan balute bezala. Ondoren, poltsikoan zeraman arkatzari erreparatu zion. Eskaladan punta izorratu ote zitzaion konprobatu nahi zuen, baina punta ondo zegoen. Belauniko jarri zen orduan eta eskua eskaini zion Romari. Laster ziren biak arresi gainean. Jauregiaren atzealdea ikusten zen handik eta lorategiaren parte bat. Politiko baten omen zen jauregia. Atzerriko kongresuetako azafaten orrazkerak emaztearenak grinak baino beto ezagutzen zituen politiko batena. 4 leiho zeuzkan jauregiak atzeko aldean. 4 zituzten pertsianak beheraino jaitsita. Lasaitu egin zen Roma, arean. Marcosek lorategira egin zuen salto. Haizea nondik zetorren kontuan hartu gabe. Mina sentitu zuen oin soiletan. Askozaz dotoreago jaitsi zen Roma, gona zeukalako agian. Lorategi aldapatsua zen bere handian. Roma eta Marcosen helburua lorategiko goiko parteko belardia zen. Lorategia osorik ikusten zen handik eta itsaso ere bai. Ara bidean inorke zituela ikusi behar eta lurrerako argazkietan bezala arrastaka egin zuen aurrera pare bat dezimetro. Lurraren usaina Marcosen aftershave arekin nahaztu zen. Roma bere gainera bota eta ezkerreko belardian egin zion kosk. Heldu ziren azkenik goiko aldeko belardira eta lorategi osoa ikusi zuten eta itsasoa. Elkarren ondoan formal eseri eta arkatza atera zuen Marcosek, papera eta borragoma Romak. Jolastera sartu ziren ara, simplea zen jolasa. Marcosek idazten zuen lehenengo esaldia, esate baterako, zikoinak ez du restopik Afrikarako bidean. Romari ez behizitzaion elementuren bat gustatzen. Borragoma hartu eta zabatu egiten zuen. Berriren bat jartzen zuen gero. Adibidez, zikoinak ez du kreditu txartelik erabiltzen Afrikarako bidean. Batzuetan, baina guztiz desitxuratuta geratzen zen esaldia. Esaterako, zikoinak ez du gobernuaren diru laguntzarik behar Afrikara joateko. Ondoren, Romak idazten zuen esaldia. Luxusko kleenexak egin daitezke zikoinaren lumez. Marcosek hartzen zuen borragoma orduan baina. Horren moduko esaldiak ez zituen ez aldatzen, 3. bat proposatzen zuen. Zikoina Afrikako hienatik itzuzienaz maitemenduko da. Romak orduan, zikoina Afrikako Nairobi hiriko kale batean dagoen Coca-Cola makinaz maitemenduko da. Baina Marcosek, zikoinak Afrikako Nairobi hiriko kale batean dagoen Coca-Cola makinari entzungo dio basamortutik arreena dagoen eta oasi ere ez den putzurik itzikien eta zikinenetik begira. Eta izoezka joan untan mazazpi egondako legatza jaten ari zen bitartean hitzepelak entzun zituen Rosario goiko pizuan. Eta pare bat barri, eztabaida zutzua gero. Barre algarak, itzozen ozena lantzean behin, algara gehiago. Eta Rosariok bigarren mazapana hauan zuenean gitarra entzun zen, eta kanta epelak lehenengo. Biziagoak urrena eta laster kantu lizunak. Gustu txarrekoak, antiklerikalak. Aulki bat zukaldeko mailaren kontra bermatu zuen Rosariok orduan. Bastoia hartu eta bere 78 urteen abilezia guztiaz igozen aulkira. Zabaia jotzen hasi zen bastoiaz, urratu beharrean. Goikoen arreta bere ganatzeko. Ura zela arrabotza, iziltzeko behingoz. Loa galarazi izan baliote bezala. Ohera joateko asmoa izan balu bezala. Lehenengo 23 kolpeak ez zituzten goian entzun. 24ean iziltzeko esan zien Mariak bestei eta kopa bat bete zuen, txampainez. Balkoiko ego haizearen epeletara atera zen koparekin, eta Rosariori hasi zitzaion hitz egiten. Rosariok balkoiko atean zirrikitua zabaldu zuen, Mariaren ahotsa entzun zuenean. Gauza arraroa esan zuela pentsatu zuen Mariak, eta pentsatzen zuenean apur bat despistatzen zenez, iaz egin zion kopak eskutik halako batean, eta Rosarioren balkoiko lorontzian lehertu zen. Rosariok balkoiko atea braustakoan itzi eta nerbioak eskuetan sentitu zituen. Nora ezean ibili zen etxetik, eta telefonora abiatu zen noizbait. Eta poliziari deitu zion, zarataka ari zirela goiko pisuko auzokoak, ezin zuela loak hartu, madarikazioak bota zizkiotela berari eta Elisa ama ordeari, eta kopa bat txampain jaurti ziotela. Poliziak esan zion baietz, benetan auzoko gaiztoak zituela,
beldurgarriak, baina momentu hartan lan handiagoa zegoela komisarian, eta ezin zirela joan. Nahi izatera, hala ere, pozik lagunduko ziolak kontraerasoa prestatzen. Bota ziezaiela berak ere kopa bat goiko pisukoei, baina ez txampainez, edozein likore gorriz baizik, likoreen zipristin gorriak bistosoagoak direla beti ere. Markosek garondoan hasi eta bizkarrezurretik gerriraino leherratu zion atza. Biluzik zegoen Roma. Eta hiltze zorrotz bat eramaten zuen tailerretik eta gurpiletako uherrean irudi txikiak egiten zituen, eta irudi batzuk leku berean zeuden atxebetegarrenean, trenak atzera garbitzera ekartzen zituztenean, baina beste batzuk ez, euria ziurrenik. Bagoien gurpilak utzita estazioko balkoia deitutakora joaten zen, handik ikusten zuen herriko beheko parte osoa eta herri amaierako zuhaitzak eta mendia eta baso txikia. Baina zuhaitzen inguruan, mendian, baso txikian, herriko sargoia barik behe lainoa zegoen, fresko eta berde. Agur egiten zien orduan estazioari eta tren garbitzaileei agindu impertinente batek eramaten baitzuen Lukas behe lainorantz. Ziurtasunez hasten zen ibiltzen, bere makurrean. Estazio ondoko kaleak ondo ezagutzen zituen. Juanen okindegia, Iseko Pilarren etxea, Iseko Pilarren sopa, plaza, baina kantoi batean buelta hartu eta egundo ikusi gabeko etxeak agertzen ziren, gorriakia beti, eta beste parke bat eta umeak eta amak berriak. Ez zituzten kale berriaiek ezagutzen, ez zituen kale haiek ulertzen. Roma ahopez etzan zen sofan, edota ohean jesarrita itxaron zuen. Markos bere ondoan jarri zen, edota bere gainean. Romak zerbait esan zuen, eta Markosek erantzun. Gero, beraniko jarri zen Roma, edota zeharka. Markos ohetik jauzi zen orduan. Romak irribarra egin zuen, edota ez. Markosek Romaren lepoari eutsi zion, edota aldrebes. Markosek antzizikloi bat ikusi zuen azorretan. Romak gransolen. Markosen ahoak aireen gehien behar zuenean, ilegorri motzoa sartu zitzaion barrura. Lanean ari zen eskua askatu eta ahoa libratzen alegiten du zen. Roma, pizka bat baretuta ordurako lagundu egin zion. Markosek zerbait esan zuen. Romak erantzun. Zaporeak nahaztu zituzten. Romak txokolatea. Markosek burdina. Edo taldrebes. Romari asperen baten egin zion iez, eta okondoaz eskumako izterra zapantzen ari zitzaioela konturatu zen Markos. Musika alaiarekin askotan eta beste askotan ez, 7 hitz baino ez zituen esaten, guztiak ere asentuen artezinez. Dresde zen jaio zen mila bederatzireun eta 57an, 7 nebarreben arteko laugarrena. 2 gauza debekatu zizkioten txiketatik, bizikleta eta musuak ematea, baita ipuinak idaztea ere. Hasieran arreba txikiei kontatzen zizkien ipuinak kaos, aitak harrapatu zuen arte. Oegan hasi zen orduan bere buruari kontatzen. Entzule mota diferenteak imaginatzen zituen. Batzueko jo egiten zioten, beste batzuk aserretu egiten ziren, ez baitzuten ipuina ulertzen, eta gehientzuenak epel geratzen ziren, hasieran bezala. Bakan batzuek egiten zuten irribarre, espiritu pobrekoek ziurrenik. Horrela ulertu zuen ipuinak hobetu egin behar zituela. Ipuin bat ez dela plateno bat zuritzea edo dordoka bati biztaz jarraitzea. Aitak berak matrikulatu zuen unibertsitatean gero, ordurako 18 urte izan ez balitu bezala. Han goitik bera aldrebestu zuten, ingeniari bihurtu arte. Ikasketak amaitu eta 3 egun eta erdi eman zituen enpresa batean hasi baino lehen. Arrezkero, iluntzeko 7 erdietan ateratzen zen lanetik eta oso zoriontsua zen 8 laurden gutxiagotatik 9 arte. Enpresako izakirik argiena izango zen seguru asko eta 2. urterako karguaren izena bezain luzea zeukan soldata. Ordurako 8 erdietan ateratzen zen bulegotik eta oso zoriontsua zen 9 laurden gutxiagotatik 9 arte. 51 urte zituen egun batean, baimena eskatu zuen lanean dermatologoaren joateko. Etzen kontsultara iritsi. Bere hilobetako batek, Elba ibaiari begira ikusi zuen goizeko 11 eta laurdenetan galtzontzilotan. Antxe erabaki zuen gusturago zegoela lanera joan barik. Antxe ekin zion 7 pertsonaien ipuina pentsatzeari, ariketa iluntzeko haizea galtzontziloen zirrikituetatik sartzen hasi zitzaion arte. Iluntzea. Maria sukaldean zegoen, Lukas egongelan, Markos kalean. Atea jo zuten. Mariak tentuz zabaldu zuen. 2 metroko kuadro bat zegoen atarian, eskaileren ondoan. Ederra kuadroa. Mariak aurrera egin zuen apur bat
eskaileran izaki bizirik ageri zen ikusteko. Bai, nor da? Lukasi deitu zion orduan. Etorri zen Lukas. Ederra kuadroa, nork ekarri du? Ez dakit. Lukasek ere aurrera egin zuen, arrebaren keinu berberaz. Bai, eskaileran indaba usaina zegoen. Mariak ez zuen kuadroa definitzen jakingo, eta gainera ez zuen definitu nahi, edo asko jota ederra kuadroa esango zuen. Lukasek begiak urdinduz definituko zuken kuadroa, edota ederra kuadroa esanez. Maria, atea iztera zijoanean, Markos agertu zen kuadroaren atzetik. Eskerreko eskuaz kuadroari eusten zion. Eskumakoaz, esan nahi zehatzik ez zuten keinuak egiten ari zen. Lukas postu egin zen. Maria ere postu zen, baina etzekien zergatik. Mariak ez zion kasu handirik egin Lukasek esan daukari. Betiko moduan zebilela ustizan zuen, zentzugabekeriak zirela, edo hori ere ez zuen pensatu. Zepelin itxura hartzeraino pusten ari zen bizkotxo batek eskatzen zuen momentu hartan Maria, besterik gabe. Zapustu egin zen Lukas, garrantzi handia zuen berarentzat Mariari esandakoak, Mariarentzat ez ordea. Kopetilun egin zuen Lukasek sukaldeko aterako bidea, harik eta nora zijoan ezekiela konturatu zen arte. Markos galdetu zuen Mariari, irakurtzen gelan, erantzun zuen Mariak arduratuta. Markosen gelara heldu zen Lukas nosbaitik etxeko gela guztietan sartu eta Markosen gela ez zirela frogatu ondoren. Lukas ikusi zuenean, liburua utzi zuen Markosek, liburuko trena Banfieldetik pasatzeko zegoen unean bertan. Asko gustatu zitzaion Lukasi keinu horri, izan ere gauzan importantea esan behar zion. Ohean eseri eta Markosen galderaren zain geratu zen. Bekainez galdetu zion Markosek. Amesa arraroa egin dut bar Lukasen azkenean. Ara, Rosa hilda dagoela amestu dut. Giza katedrala agertu zen telebistan. Zutabe potoloak zituen da ingeru are potolagoak bazterretan. Zorua likitzegoen da hormak arriskoak ziren airea bezala. Ez ziren esatariaren hitzak aditzen. Aldarearen gainean atzekaldean Jesus zegoen, gurutzean. Hori ez da Jesus, esan zuen Lukasek. Jesus nire tailerrean zegoen. Han, txokorik garbienean. Hori ez da Jesus. Katedrala joaten direnentzat bai, berbada, ez niretzat. Nirea tailerrean zegoen. Da zurean on dago, Markos. Mundu guztiak daukabat, Mariak ere bai, San Nikolasen. Gero bat eta bere izango dira denak, ziurrenik. Belzebu izen polita iruditu zitzaion orduan Markosi, etxean ezitako sugandila bati jartzeko. 2 minutu geroago, helikoptero bat agertu zen pantailan. Helikoptero txarra, helikopteroaren azpian, Mozambike, urek irentzita. Jendea zuaitzetako adaburuetan helikopteroen zain, baina helikoptero gutxiegi zegoen Mozambiken edo pertsona gehiegi. Telebista piztu zuten, 10 aldean. Antza denez, 3 lagun hil ziren Brasilgo selekzioaren partiduan edo inauterietako ekitaldi jendetsu batean. Ez izen notizia oso ondo ulertu. Izan ere, informazio biak, selekzioaren partidu eta inauteriak, elkarren ondoan eman zituzten. Pantaila ilundu zen gero, unibertsoko irudiak ziren, esatariaren esanetan. Ikerlari ospetsuenen azken azterketek diotenez, gugandik hurbil dagoen izar baten jokaera atipikoa zela eta ondorio latzak paira ditzake gure planetak. Batez ere Siberia inguruan, Transiberiar trenbediaren satirik malenkuniatsuenean hain zuzen, hori guztia dena dela 120 urte barru gertatuko da eta ez gara gu Siberian egongo 120 urte barru, karkar. Karkar egin zuen esatariak barre. Markos, aukera hori behintzat badaukat orain. Egun osoa etxean eman, gitarra zorrotik atera gabe. Irakurri, bazkaldu, irakurri, leiotik begiratu, irakurri, iluntzera arte. Problema bakarra dauka horrek, handia ala ere. Oinak ostu egiten zaizkidala, eta arazo inozoa dirudi pentsatu aurretik, baina 10 orduko hotzaldia izan daiteke kasurik larrienetan. Eta literatura unibertsaleko esaldirik brillanteenak irakurtzen ibil naiteke agian eta ez ditut bezala estimatzen. Oinak hotz ditudalako.
Orduan, sopa hartzea beste erremediorik ez dut izaten, baina batzuetan kale egiten du. Ez baita sopa oinetaraino iristen eta are babes gabetuago geratzen naiz. Badago oinak berotzeko beste bide bat ordea, Biblia irakurtzea. Biderik egokiena da, gainera, hirugarren modu bat ere badagoen arren musukatzea, hain zuzen. Neure burua musukatzea zein Romak ni musukatzea. Hirugarren aukera hori, ostera, imperfektuagoa. Oinak ez ezik, aurpegia eta bularra ere berotzen baitizkit eta ez du apenas astirik usten literatura unibertsaleko esaldirik brillantenak irakurri ahal izateko. Gazte samar hasi nintzen gauzak kalkulatzen. Izan ere, karreran hasten gara kalkulatzen. Zenbat denbora behar dugu medikoa izateko. A. Ikasle onak bagara, X urte emango ditugu, gutxi gora bera karrera egiten. B. Pelikula amaitzean ikasiko dut tipoko ikasleak bagara, X-agei bat edo X-agei bi urte, filmaren metrajearen arabera. C. Ikasle tragikomikoak izan ez gero, ostera, baliteke X-agei N berbi urte ematea. Ondorioz, ataldean sartzea erabakitzen dugu, naiz eta urtean birritan betaldeko salto erabat zilegia egiteko aukera izan. Baina ataldean egoteak ikasturte eta azterketa bakoitza gainditzeko behar dugun denbora kalkulatzera behartzen gaitu. Ikasketa horiek guztiak ez ditugu, hala ere debalde egiten, geure burua neurriz gain abesturu nahi dugulako. Ez, helburu ezin noblegoa dauka horrek, lana lortzea. Eta lanik honen zein den hasten gara kalkulatzen orduan. Eta lana lortzen dugunean, lanegunak kalkulatzen ditugu. Eta lanegunak luzeegiak direnean lanorduak kalkulatzera pasatzen gara. Txartolo egin dugun egunetan batez ere. Baina handik aurrera bizio bihurtzen da kalkulua. Eta pinturari ere aplikatu nahi diogu gure belaundiko kuadrorik esan guratsuena margotzeko zenbat pintzela da eman behar ditugu kalkulatzen dugu esaterako. Kontua da, 30 urte bete orduko izen handia nahi genukeela pintura adituen artean. Kalkulo gehienak teorikoak dira, ordea, izorratzen ez diren igogailuak edo hanka garbiko hipopotamoak bezala. Halako batean, kalkulatuta ez egoen zerbait gertatzen da. Amaitu ezin dugun kuadro bat egiten hasten gara edo, are gehiago, amaitzea ezinezkoa den kuadro bat. Edota, aurreikusita ez genuen zirria egiten digu Markosek, ezagutzen ez genuen asalto lezdura batean. Krisi txiki bat hasten da orduan, kalkulo guztiak faltsuak direla pentsatzeraino eramaten gaituena. Baina berehala, beretzen gara eta salbuespen horiek, kuadro bukaezina, Markos, sistematizatu egiten ditugu ere geure kalkulo programan sartu, lantzean behineko kuriosidadeak atalean. Eta posarren, gure kalkuloak bide honetik doazela ikusten dugunean, ohartzen gara ez zaigula daukagun lana gustatzen, eta esaten digute karrera gurekin ikasitako neska bat hil dela Herenegun ospitalean, eta oraindik ez dakitela zerk hil duen. Txori bat hil zen teilatu bateko hegalean, haizeak pasteleria bateko paperezko zerbieta zerabilen airean. Herriko iturririk erabilena erdoildu zuen udaliturginen soseguak. Espaloi bateko arlauzabi apurtu ziren, informatiko batek konpontzera zeraman ordenagailua gainera jauzi zitzaienean. Zine zuzendari kroaziar batek maizulan azer den susmatu zuen 57 urte zituenean, etxeko komunean. Kotoizko pijamek labadoretara sartutakoak baino txikiago irteten jarraitu zuten. Markos, Maria eta Lukas idazten ari ziren, idaztea gauza naturala balitz bezala. Maria sukaldean, trenean batetik bestera zebilen neska baten ipuina. Lukas egon gelan, piramideez, txokolateaz eta 8.000ko mendiez. Markos gelan ari zen idazten eta Lukas zuen gogoan. Nola garbitu zizkion oinak eta txasalak moztu. Eta txasal bakoitzeko gerran ezagutu zuen hiri bat esaten zuen Lukasek eta ondoan lagunen izenak.
Lleida, Enrique Pedro Baltasar. Tarragona, Josep Fernando. Izenei biografia bana ematen zien Marcosek. Poeta ultraísta izana zen Enrique, adibidez. Eta Josep zapatari anarkista baten seme boxeolaria. Musikaz ere zerbait idatzi zuen Marcosek. Egun argia, lanpostu diziragarria behar zuen Marcosek egunkarian topatutako ark. Izan ere aurre selekziora pasatzeko egin beharreko sufrogetara 1000 lagun bildu ziren, umeak eta gure atsoa kontatu barik. Aurkeztutako guztien arimak deskribatu zituen test psikotekniko pertsonifikatu egin ondoren, 7 aukeratu zituzten aurre selekziorako. Ez 7 bat hori norzen esan gabe noski, notario eta guzti. 9 ordu eta laurdeneko azterketaren ostean, beste 300 geratu ziren kanpoan, 40 bat selekzio naturalen ondorioz. Aurre selekzioa pasatutakoan post aurre selekzioa egin beharra zegoen. Fidagarritasunaren eredu diren talde dinamikak. Behin arrez gero, 245 aukeratu zituzte lanerako. Elkarrizketa bidez, ez 47, bi horiek nortzu ziren esan gabe noski. Ia pausu guztiak seriotasunez eman ziren. 47ren artean zegoen Marcos. 12 orduko ikastaroa egin zuen hasi berriek lanpostuaren gorabehera guztiak ikasteko. 12 orduak egun berean egin zituzten, ostiral batean, hori 6 orduko txanda ezin ordenagoetan. 47en arteko batzuek batez ere bik, egun horretan karrera osoan baino gehiago ikasi zutela ziurtatu zuten, Marcos larritu egin zen. Trena goizeko 6etan hartu zuen Marcosek astelenean, lanera joateko, trajearen ezkerreko poltsikoan Mariak sartutako mendabeltza eta eskumakoa Lukasek emandako bastoiaren espala. Aurreko astean banatu zitzaio Lukasi espala bastoitik eta ez du zebilen ordutik kasoizko izkina batean gorde zuen 6 egunez, baina Marcosi oparitu zion 7. Ondo zekien Marcosek zer zen espalura Lukasentzat, eta importantea zela, baina pentsatzen zuen aldi berean baso bat zeramala poltsikoetan eta basurde bat baino ez itzaiola falta edo 8 bat. Atezuan sartu zen enpresako bulegoan, arrezkero berriro ikusiko ez zuen neska batek eraman zuen berordenagailu berrira. Leiorik gabeko gela zen, beste 10 lankideen berotua. 13 minutu edo eman zituen zereginik gabe, harik eta hutserik sortutako tipo batek bostekoa eman zion arte. Munduko pertsonari perfektoena izateko hila egotea baino zitzaion falta. Enpresako arduradun moduko bat zen. 7 minutu eta erdi behar izan zituen Marcosi bere egin beharra erakusteko. Ordenagailuan talde erraldoia agertu zen, bigarrenez larritu zen Marcos. Arduradun moduloak fotokopia mordoa eskuratu zion, horrietatik ordenagailura pasatu behar zituen datuak. 8 ordu eman behar izan zituen egunean datuak ordenagailuan sartzen. 9 ateratzen bazen 40 ordu astean, 45 ateratzen bazen hainbeste hilean eta hainbeste urtetan 3. larritu zen Marcos. Bizikleta zibiltzeko gogo bizia ernatu zitzaion orduan, Romarekin Austrian Tirolerik. Rosak bere lehen alaba galdu zuenen erabakia zuen Mariak alferrekoa zela gauzak presak egitea. Sosegoa zen Maria, gauza bakarra egiten zuen harin, eskalera jaisten zituen harin Mariak. Halako egun batean, bigarren eskailera mailan zegoen zuguz papera zapalduta laprastegin eta maletarik faturatu gabe egin zuen egan. Bigarren pisotik lehen pisura. Gozatu egin zuen hegaldia, hala ere, zutunik jartzeko arazoak zituela ulertu zuen arte. Are gehiago, ezinezkoa zitzaion zutunik jartzea. Ordu eta erdi eman zuen eskaileretako marmolean eserita, eta marmola ez da munduko gauzarik beroena. Doministikuka hasi zenean heldu zen Marcos. Maria, hementxe eguzki hartzen, baina etxan egongo naiz, hobeto igual. Igoko nauzu, Marcosek gitarra lurrean utzi, Maria besoetan hartu eta etxera eraman zuen. Birgeriak egin behar izan zituen atea zabaltzeko. Geroago aitortu zion Mariak bere ametzik zoroenetan eta ere ez zuela sekula etxeko ataria hain zenargai dotorearen besoetan zeharkatu. Aldaka apurtuta zekarren eta gripearen lehenengo virusak. Broadpekoko ego mendebaldeko artistatik jauzi zela esan zion Lukasi eta ezin izan zuela gailurra egin, hurrengoan beharko zuela. 3 zumo egiten zizkion Marcosek egunero Mariari, eta arropak arbitu, eta baskariak eta goeko lisarak lisatu, eta botikak eman, eta Lukas jagon, eta arrapak balkoian eskegi, eta irratea piztu, eta dialari eragin, eta gauza kontatu, eta etxai arbitu, eta komunera eraman, eta liburuak irakurri, eta gitarra jo, eta kantatzen zion, María pintó una raya sobre la raya que otro pintó, y dijo que era una foca bailando.
Jolas parke batean zegoela pentsatzen zuen Mariak. Asteak eman zituen Lukasek arrebak makalik zegoela ohartu gabe. Erregalu bat daukat zuretzat, esan zion Romak Markosi telefonoz, baina biharamunean emango ziola. Bihar emango dizut, gaur ospitalera joan behar dut. Biharamunean emango ziola, beraz. Eta Markosek buruan eduki zuen oparia arratsalde osoan. Biharamuna iraiaren 29 zelako edo apirilaren 2. Ez zelako egun seinalatua eta opariak hortaz ez zuelako esan nahirik galtzen. Opariarekin egin zuen amets, zubit baten gainean zeuden biak. Parisekoan edo Lisboako luze hartan. Eta Romak paper gorrian bildutako oparia eman zion. Eta berak ahaleginak egin zituen papera kentzeko, baina ametsaleku saldatu zen orduan. 8.000ko mendi batean zeuden. Eta atzamarrak ezin zituen behar bezala mugitu. Gutxika, baina oparia zabaltzen joan zen. Baina ordurako ametsetan ari zela konturatu eta erabaki zuen ez zuela zabaltzea merezi. Ura guztia buruaren jolasa baino ez zela. Oparia zuen gogoan, Markosek gozaldu bitartean. Romak ere zerbait zeukan zabelean. Goizetik elkartu ziren, neurri gozoko oparia zen, koloreetako paperean bildutakoa. Ezen ametsetako oparia, hori bai, ametsetan baino asko zarinago zabaldu zuen eta segundu gutxiren buruan begi biztan zuen oparia Markosek. Lehena heldu zen Lukas plazara. Lehena heltzen zen beti aspaldian. Hilda daudelako etorriko dira lagunak berandu, pentsatzen zuen. Izan ere, ezer gutxi zekien hilosteko ohiturei buruz. Itsasoari begia zegoen plaza. Arrisko petrilean eseri zen. Herrikoak arrisko petrilean esertzen ziren, ez egurrezko bankuetan. Kontu inozoa iruditu zitzaion orain Lukasi. Udaberria zen, eta harria berutu gabe zegoen. Egurrezko banku batera aldatu zen. Lagunek herrieta egingo ziotela ondo zekien arren, baina hildakoen genioa gozoagoa da. Beratu egiten zaie genioa hiltzen direnei. Gazte talde bat zegoen Lukasen ondoan. Ez zioten itsasoari erreparatzen. Labeso morroez ari ziren izketan, eta hile urdinduez eta iruzur informatikoez eta plazarako zuhaitzen ostoez eta eskalatzeko soka berriak erosi arras. Arrisko petrilean zeuden jarrita, hori bai. Adi zegoen Lukas haiei begira, Matias heldu zenean. Bitxikleta zuhaitz batean bermatu eta irribarre esageratua egin zion Lukasi, baina ez zuen hitzik esan bankuan eserri arte. Hartu zenituen nire gutunak? Bai, Lukasek. Eta Markosi erregalatu dizkiot. Ondo. Gazte zegoen Matias. Gazte egi zegoen Matias hildako izateko. Lukasek gogoratu zituen hildako guztiak zaharrak zirela eta zurbilak. Rosa izan ezik. Rosak hil eta gero tranbia hartzera joateko prest ziduela hori esaten zuen beti Lukasek. Elkarrekin agertu ziren ondoren Joan eta Joakin, zahar eta zurbil. Benetako hildakoak beraz, ortodoxoak behar bezalakoak. Joanek zerbait esan zuen, bankuez edo arrisko petrileaz, baina inork ez zion ulertu. Joakin inoizko animatuen zetorren. Galerna dakar, ze galerna, protesta zuen Joanek. Galerna atxo izan zen. Hori esan zuan Joanek edo hori esan zuela uste izan zuten behintzat gainerakoek. Oso horrara hitz egiten baitzuen Joanek hil zenetik. Hil aurrerotxoan ere bai, gaixotu zenean. Zerbait zeukan aban Joanek gaixotu zenean eta hil ondoren ere ezin zuen behar bezala hitz egin. Atzo eguraldi hona izan zen, zuzendu zion Matiasek. Denek onartu zuten orduan bezperatzela itxirik ibili. Solasaren barealdi horretan heldu zen Tomas. Aldrebes auskatzen zituen Tomasek erreak, eta ezin handiko kapitaina izandakoa zen. Belarri bakarra zuen. Matias, errepublikaz hitz egin behar dugu, Tomasek. Ondo da, eta errepublikaz hitz egin zuten, eta neskez, eta txampainaz, eta emagalduez, eta lehengo diputatuez, eta bezperako galernaz, eta Tomas ginean zuen eskalagunaz, eta dantzaldiez, eta tangoez, eta estrausez. Eta etorkizunerako planak egiten egon ziren ordu betez. Bulego beroa egiten zuen Markosen bulegoan. Euli familia osoan sartzen ziren ara, maletak eskuan. Markosen belarri ondotik itsaslamia batek baino adatz luzeago zuen euli txar bat pasatu zen 8. Nahiko burrumba estandarra zeukan arren, Markos aurrera makurtu zen, seguru baitzekien, halako batean. Eulik tuputz egingo zuela bere begien edo Espainien kontra, eta hori ez. Segundu batzuk eman zituen makurtuta, harik eta sudurraz ordenagailuko eine letra zanpatzen ari zela konturatu zen arte. Eulkiak edo aspertzen zirenean lankidei begira geratzen zen Markos.
eroso zeudela zirudien. Krokodriloa ziren Markosen lankideak, eta krokodilo batek ordenagailuaren pantailan aurrean hartzen duen jarrera bera zuten. Eta Josefat erako bezperak bertatzen harrapatuko zituela ematen zuen. Baina bapatean Álvaro atxatzen zen lehenago. 7 segundoaren buruan Ramon. Handi gutxira Elvira. Miguel ondoren. Pilar, Ruth, Alberto. 29 segundo beranduago bulego ondoko gelatxoan zeuden guztiak. Bakarrik geratzen zen Marcos. Zupituko luzue horrek espontánea zirudien improvisatua, baina ez kafe ordua zen, eta kafea hartu behar zen. Ikaragarri maite dute kokodriloek kafe ordua, ez kafeagatik, gainera kafe ordua simbolo erotikoa zela pentsatzen zuen Marcosek. Simbolo erotikoa da kafe ordua. Bertan ematen zuten kokodriloek ugalkeretako lehen pausua, lehen fasea luze gabe eskonduko ziren beraien artean, eta laster egongo ziren kokodrilok umeak hartzeko pres. Bestela, ez egoen ulertzerik simbolo erotikoak behar du kafe orduak. Hormako estintoreari begira ematen zituen Marcosek kafe orduak aulkitirik altxatu gabe. Iluntzea. Lukas turroi zati bat jaten ari zen telebista aurrean. Telebista hotzik gabe zegoen. Marcos egongelara sartu eta zapatak kendu gabe jesarri zen. Lukasen ondoan. Lukasek turroia eskaini zion. Telebistan zientzi alari aldra agertu zen. Zientzi alariak aldratan neurtuko balira bezala. Astarnategi batean zeuden. Zientzi ali gazte batek eskuan zeukan ezur txiki bat ari zen kamera enfokatzen. Urrengo eszenan mailuze bat agertu zen. Maian buruzer ugari hilaran. Buruze zurren ondoan zientzialdeari edadetuago bat. Planta itxur osoa. Zuen zientzialerea edatuak eta Espainiak oso modua akonpasatu eta bihurtu osoan mugitzen zituen, baina ahalegin handiak egin behar zituzten Marcosek eta Lukasen zientzialeari esaten ari zen ulertzeko. Telebista hotzik gabe baitzegoen. Pinturak ere bazeuden astarnategian. Horize ari zen kamera erakusten. Zaldiak ziren batez ere, baina bestelakoak ere bai. Lukasen inoizko harreta gehien jarrio zion orduan telebistari. Zaldiei begiratzen zien batez ere, baina bestelakoei ere bai. Altzoan zeukan manta lurrera bota eta gelara joan zen korrika. Lukasek korrika egin ahala izango balu bezala. Handik gutxira ikusi zuen Marcose bueltan, kuadernoa eta arkatza eskuan. Astarnategiko irudiak imitatu zituen kuadernoak, zaldiak batez ere, baina bestelakoak ere bai, eta zaldi ederrak marrastu zituen. Eta ematen zuen astarnategi pintore haien garaikena zela. Lukas eta 20.000 urte beteko zituela apirilaren 9 eta ez 93. Ohitura eredugarri bakarra zuen Marcosek, lantxean behin komunean sartu, ispilutik hurbil jarri eta bere begiei begiratzen zien. Begi inguruei bereziki begien koloreari gutxitan, betazalari, begi ertxei, bekainei, betilei. Oso betile lustrosoak zituen, saltzeko modukoak. Horize esaten zion behintzan Romak. Eta Mariak ere bai, Lukasen eskalatzen ikasteko baino ez zion esaten. Saltzeko moduko betileak dauzkazu, esaten zion Mariak. Induen begien kolorea baino beltzago zituen betileak. Egun batean konturatu zen, ordea, utxuneak zituela betien arteak eta begiak unkitu orduko 3-4 betile jausten zitzaizkiola. Roma etorri zitzaion gogora orduan, oso modu platonikoan lehenengo. Roma bata zurik, Roma bata biluzik, Roma ilegorria, beti laburra zituen Romak. Roma euria guztita, Roma dutxa guztita. Gero, aurreko egunean Romarekin izandako eztabaida gogoratu eta betilen erorketarekin relazionatu zuen, edo nork baitaki horrelako disgustuek betileak ahultzen dituztela.
Pena eman zion Mariari etxera bueltatu beharrak. Izan ere, argi berezia zegoen kalean, oso gutxitan ikusitekeen argia. Egun berean haizea, eguzkia, ekaitza, haizea, eguzkia, euria, eguzkia. Biltzen zirenean baino esen argi hori ikusten. Orduan solik lortzen zen argi hori arrastian, eta hobeto ikusten ziren gauzak, eta edonon barregi geratzeko moduko dioptria kopurua zeukatenak ere zoriontsuak ziren egun horietan. Egunero ikusten zuten Elizako kanpandorrean erlojua zegoela deskubritzen baizuten, besteak beste. Baina etxeko gongelara sartu orduko onartu zen Maria argi ura etxe barruraino sartzen zela eta etxean ere hobeto ikusten zirela gauzak, definituago. Pertsianak altxatu zituen eta gortina zabaldu. Orduan erreparatu zion estreinakoz Lukasi. Egur iluneko mai txiki bati begira zegoen. Antzematen zen denbora luzea zeramala horrela. Zer daukazu, Lukas? Zer da hau, Maria? Esan zuen maia seinalatuz. Txokolatea? Entzun duzu, Lukas. 4.000 milioi kuadro bat. Alegia, tipo bati enkargua egin ziotela 16. edo 14. mendean. Carlos, Felipe edo Duncan erregearen ilobari erretratu egin behar ziola. Eta Carlos, Felipe edo Duncan erregearen iloba satarra zen. Edo satarra ez, demagun ez zela fotogenikoa. Eta enkargua jaso zuen tipo hori ezen jakina tipo arrunta. Pintore famatua zen. Are famatuagoa 21. mendean. Baina kuadroa ganurari gabe egin zuen. 7 egunez egon zelako berakoak jota, edo seme bat hartu ziotelako gerrarako. Eta orain, Kultur Ministerioak erosi du kuadroa. Telebistak esan du 4.000 milioi. 3 urteko ume batek ere baitaki zein importantea den patrimonio kulturala. Horrezegatik ez dizkie usten eskolako lagunei plastilina berdez egiten dituen labesomorro abstraktuak. Horrezegatik eta ez dizkiotelako 4.000 milioi ordaintzen. Lukas ezen aspaldioetik asko urruntzen. Orduan aprobetzatzen zuen Mariak Markosi honen gizako gauzak esateko. Trista ikusten dut Lukas, mina daukala dio. Non, Markosek? Ez dakiela non, baina mina daukala. Eta hotza, eta bustuan gaude. Eta mina daukala, mina handia. Markos. Kuriosoa da eta pintoreskoa telebista aurrean lotan gelditzea eta esnatzean tipo bat ikustea pantailan, pasamontainasa jantzita. Horixe gertatu zait niri, loak hartu nau sofan eta pasamontainas bat ikusi dut esnatzean. Egia esan, deskolokatu egiten nau tipo horrek, Markosek, subkomandanteak. Ez dakit estimatzen dudan, gorrotatzen dudan, maite dudan. Alde batetik imagina dezaket harri baten gainean eserita eta imagina dezaket nola pasatzen den armiarma bat bere ondotik eta nola zanpatzen duen armiarma hori behar den baino indar handiagoz eta amorru apur batez. Eta horrek angustiatu egiten nau, baina gero honelako gauzak idazteko habilidadea duela bururatzen zait. Frente a un espejo cualquiera, dese cuenta de que uno no es lo mejor de sí mismo. Pero siempre se puede salvar algo, una uña, por ejemplo. Eta lasaitu egiten naiz orduan. Berehala angustiatzen naiz berriro ordea. Errazegi imagina dezaket Markos aginduak ematen. Aginduak ematea normala izango balitz bezala. Eta ez dakit tipo hori estimatzen dudan, gorrotatzen dudan, maite dudan. Edo agian solaskide moduan baino ez dut nahi, literaturaz hitz egiteko. Edo beste zerbaitez. Oinak garbitu dizkiot Lukasi gaur. Hotz zituen, deabruak bezain hotz. Irakiten bota diot ura eta epelago gero. Eta kilimak egin dizkiot, barregurak oinak berotzen baititu, Biblia irakurtzeak bezala. Animatu da apur bat azkenerako. Berak ere garbitu nahi izan dizkit niri. Artikulu bat irakurri dut egunkarian gaur, trepanazioari buruz. Lehendik ere, banekien zer zen trepanazioa eta postu nau alako termito bat ezagutzeak. Hitz esplosiboa da trepanazioa.
Trepanazioa da, burezurrean edo beste edozein ezurretan zuleo bat egitea. Ez pistola batez, noski. Medikuek egiten dituzte trepanazioak, eta sasi medikuek ere bai. Hitz esplosiboa da trepanazioa. Oso bestelako kontua da inurriena. Empirikoki daukat frogatuta. Mahai baten gainean dabilen inurria lurrera botatzen baduzu pititako batez, bizirik jarraituko du eta arrapaladan. Desorientatuago hori bai. Ezurrak bezain gogorrak dira inurriak. Matiasen gutuna. Aspaldi dakit ez naizela goizean hilko, ilutxean hilko naizela. Ia seguru dakit, gainera lagunen arteko lehena izango naizela hiltzen. Horrezegatik idatzi dizkizuet instrukzio batzuk zuei, Lukas, lagunei, hiltzen naizenerako. Ni hil ostean zer egin behar duzuen ondo jakin dezazuen. Hiltzen naizenerako instrukzioak, lehenengoa. Benetan hilda nagoen konprobatu. Beharka etorriko zarete nire logelara 5 minutu ero, eta banan-banan konprobatuko duzue hilda nagoen. Komenigarria bezain polita izango litzateke lagunak logelara sartu ahala ez irtetea. Azkenerako 15 bilduko inatekelako bertan, zein baino zein agobiatuagoa baina posik. Gauza bi gerta daitezke. Hilda ez egotea, haserretu egingo zarete orduan, apur bat baino ez, familiaren susmorik ez pizteko, ordu bete galdu duzuelako alferrik. Astakiriaren bat esango didazue, belarria eta etxera joango zarete, edo kalera. Hilda egotea benetan. Kasu horretan, bigarren puntura joko duzue, ilusio handiz. Bigarren puntua. Hiltzen banaiz, elizkizunen bat egingo da ziurrenik. Gantzontxilotan joango zarete elizara. Mota desberdinetako galtzontxiloak jantzeko eskatuko nizueke. Espektakuluaren ikusgarritasunanerako. Komeniko litzateke soinean txaketa jertzea eta bufanda bat. Negua bada edo estarriko minaz basabiltzate. 3 fenomeno ikusiko dituzue, elizara sartzean. Nire arreben arreidura, aitaren amorrua eta izeko eskongabeen asperenak. Ez egin kasu handirik, zuek irribarre egin eta abadeari adituko diozue. Hiletearen ostean futbol partidua jokatuko duzue ondartxan. 3. puntua. Dortoka bat erosiko duzue. Bistosoa eta agi berdekoak. Igandero aldatuko duzue eta etxe batetik bestera eta txandaka zainduko duzue. Eta baskatzen emango diozue, espinakak eta lekak. Dortokak alfombretan usten dituen lotxarrak ikustean maderikatu egingo nauzue, sistematikoki. 2 urte pasetu ondoren, herriko baten bati saldu diozue dortoka. Baldinez badiozue ordurako kariñorik hartu. Eta izena jarriko diozue, Eulalia edo Ambrosio. Lukasen ariketa. Jende asko hiltzen da mendian. Nik buruz ikasten ditut euren izenak. Hiltzen ez direnak ere bai, izen ederra badira. Stefan Luka, adibidez, Sisapugma hil zen, desagertu egin zen. Sisapugma 8.000 metroko mendia da, 8.000koen artean txikiena, baina hala ere 8.000ko 14 mendi dago. Txamuz, frantziarra 13garrena egiten hil zen, Kantzenjungan jaitzieran. Egun horretan, gauza importante bi gertatu ziren Kantzenjungan. Txamuz, hil eta Edgar Loretanek 14garrena igo zuen, eta jaitsi. Loretan zuitzarra da eta izen ederra dauka. Jende gutxik egiten ditu 14ak. Jerzy Kukuzkak bai, Kukuzkak egin zituen. Jotzen hil zen gero. Eta nik baino sasoi hobea izango zuen Kukuzkak ziurrenik. Batzuk ez dira hiltzen igual, baina atxamarrak izosten zaizkie mendian eta arabat belztu eta asko sendatu egiten dira, baina beste asko mozten dituzte. Atxamar bakarra, edo 2, edo 5. Mauriz Ergoizi bezala. Hainbat atxamar moztu zizkioten, Anapurnatik bueltan eta, klaro, nekez eskalatuko zuen berriz. Eta igual zen Mauriz hil, baina Ergoiz bai, edo aldrebez. Dena dela, paper bat utzi zuen Herzogek Anapurnako gailurrean. Pertsonen bizitzetan beti egongo dira beste Anapurna batzuk, idatzita. Edo antzeko zerbait. Eta oraindik ere bizirik dagoela uste dut, baina ez nuke seguro esango. Nik dokumental batean ikusi dudalako orain dela gutxi, baina telebistako dokumentalak zaharrak dira askotan, eta despistatu egiten naute.
Gero, Maioria eta Irbin daude, batzuek diote Everestera heltzen lehenak izan zirela, beste batzuek ezek, ez zirela heldu. Everest da mendi handia, handienetakoa igual. Oraintsu topatu dute Maioriren gorputza, gailurretik esan ez hain urrun. Kabi ere mendi handia da, bastante. Burua ere galdu egiten da apur bat altitute horretan, eta ideiak dantzan hasten dira, eta balzak dantzatzen dituzte eta tangoak. Polita da ideiak dantza ikustea, baina peligrosoa ere bai, esaterako Menesrek. Menesrek da beste eskaladore bat, 8.000ko mendi batean gelditu zen, behi atzean hartzen, eta neskato bat ikusi zuen Menesrek bere ondoan jesarrita, eta luze hitz egin zuten, ondartzaz igual edo eskolako lagunez. Gero, aurrera jarraitu zuen Menesrek, bakarrik, baina konpainia sentitzen zuen aldamenean eta neurri gabe tenkatzen zaiola soka noizean behin. Behar bada beste eskaladore bati gertatu zitzaion hori guztia, ez Menesri, ez dakit berdin dio, kontua da neskatoa 8.000 metrotan. Mariaren ipuina. Diru mordoa hartu dut, eskerreko patrikan daukat, izterra handituta daukadala ematen du. Tren bat hartu, trenetik jaitsi, urrengo trena hartu, jaitsi, urrengo hartu. Horixe egitea erabaki dut, berdin dio trena nola doan. Tren ezagunenak behar ditut nik. Horrezegatik hartu dut, diru mordoa eta horrezegatik ematen du handituta daukadala eskerreko izterra. Estazioetan gauza piloa erosten dut, abanikoak, labana txikiak, teniseko pilotak, tarot kartak, palizizetako girak, dalmata arrasari buruzko liburuak eta jatekoa noski. Izan ere, ez naiz, estazioetatik ezertarako irteten. Mundua ez da hain txikia ordea, 3 egun eman ditu trenetik trenera eta ez nago etxetik oso urrun. Beste hizkuntza bat entzuten da, hori bai, baina beti hizkuntza bera, kartelak eta ondo ulertzen ditu gainera, besterik ez. Txarrena da trenetara ohitzen hasi naizela. Trenera sartu orduko badakit, zelakoa den bagoia, nola dauden jarlekuak, zein motatako bibotea izango duen revisoreak. Eta hori da, gerta daiteken okerrena. Bilatzen ari naizena leku berezi batean topatu behar dut. Tren berezi batean sorpresaz. Orain berdinak dira tren guztiak ordea, Pariseko postalak bezala. Arduratuta egongo da ama, ez daki nondeak nabilen. Estazio handi batean nago orain. Ikusi ditudan guztiekin konparatzen badut. Hau estazio handia dela esan nezake, beldurrik gabe. Oso handia dela ere esan nezake, beldurrik gabe hori ere. Eta burdina beltzez dagoela eginda. Edo beltzez pintutako burdinaz. Eta beak dituela non nahi. Eta ederra dela ere esan nezake. Horrelakoa gustatzen zitzaizkion aitari, eta niri ere bai. Ez dut trena gehiagorik hartuko, aspertu naute trenek, berdinak dira tren guztiak orain. Ez dut tren gehiagorik hartuko eta estaziotik aterako naiz lehenengoz. Iria ikusiko dut, iria behar baitu hain estazio ederra daukanak. Roma, leku guztietan egoten dira, zineetan, metroan, akuarietako dortoken ondoan, biriketako espezialistarenean batez ere. Edonon topa daitezke eta horregatik ez ditu jendeak agian behar bezala estimatzen. Niri asko gustatzen zaizkit. Batzuetan euren atxetik joan izan naiz, segika, eltxera heldu diren arten edo budlegora edo komun publiko batera. 40 metrora pertsona barruntak dirudite, 30 edo 25 metrora ere bai, kasu batzuetan. Hurbiletik ostera bere arantzematen diezu euretariko baten aurrean zaudela. Batzuek agerian dauzkate ezaugarria, beste batzuek gutxiago, baina beti igartzen zaio nortzuk diren azkenerako. Ona ezaugarriak,
Lehenengoa, begiak neurri gabe zabaltzen dituzte. Ezelako sorpresarik, ez beharrik edo susturik hartu barik, esate baterako, parke batean jesarrita, arratsaldeko 8 eta 20 udan. Bigarrena, atxasalak aginka eurausten dituzte, eurenak ez balira bezala, errunkia dirik gabe. Hirugarrena, sudur luzea daukate. Laugarrena, lektra txakto hauskatzen dute, besteak beste. Bosgarrena, asala orinez gainezka daukate, txokolate zikindutako alfombra bate moduan. Seigarrena, oetik altxatzean, arrotuta izaten dute ilea, bereziki atzeko partean, belarri parean ere bai, eta normalean adaritxura hartu ohi du. Behin baino gehiagotan, eramaten dute burkoaren etiketa hileetatik zintxilik, Rodríguez Almohadas SL, dutxatu eta gero ere. Zazpigarrena, dutxan ez dute kantatzen, telebistako eta irratiko elkarrizketak simulatzen dituzte. Eta alakoa gustatzen zaizkit niri. Markosek sudur luzea dauka, eta arrotuta ekartzen dit hilea lantxean behin. Dutxan ez dakiz ere egiten duen, baina imagina dezaket. Bi plazer zituen Markoseko eratzea, pentsatzea eta lo egitea, baina pentsatzen hasten bazen ez zuen sosegurik hartzen, eta lo egiten batzuen zailtasun handirik izaten zituen pentsatzeko. Lotan geratzen zenean berriz, 3 aukerak arrun zituen, zein baino zein anarkikagoa. Ametsetan hastea, berriro esnatzea edo sonambuloa bihurtu eta kantatzea. Kantu monotonoan noski. Izan ere, izaki monotonoak dira sonambuloak. Leiotik jausten direnean eta monotonoak dira sonambuloak. Eta ametsetan hasten zen, beraz eta amesten zuen Zeppelin baitatako zeru bat adibidez. Begiak zabalik pentsatzen zuen batzuetan, udazkenean eta udan batez ere, eta orduan jainkoa erabiltzen zuen une batez buruan, kristaua, eta bestelako jainko batzuk ere bai, ez ezagunagoak, kolorido handikoak beti ere. Gero jainkoak mundutik erretiratzeko aproba egiten zuen, baina berehala jartzen zituen berriro zeuden lekuan, eta berriro kendu eta berriro jarri. Markos Demiurgo. Larritu egiten zen ordea. Askotan larritzen zen Markos, eta ez larritzeko beste gai batzuk bilatzen zituen, berarekin zerikusi gutxiago zuten gaiak. Hala nola, Olimpiadetako 4. eguna, Lukasen hankak eta zorabioak. Farola baten gaineko bele taldea edo igelak. Igelei buruz kontuan pentsatzen zituen bereziki, beste gaiak mugatuagoak zirelako. Mariak, ordea, goizabal baino ez zuen gogoa noean. Horize baitzen bere plazer bakarra, lehen bailen altzatzea, ekaz egin zuen lo, eta urri artiletan bildutako hartz bat balitz bezala. Medikuaren azken bizitalditik gutxitan jaikitzen zen Lukas oetik baiziren 7 edo 5 aste. Bertan zituen beraz eduki beharrezko plazer eta desplazer guztiak. Egun argia. Markos Lisboan zegoen Romarekin. Horregatik ari ziren Maria eta Lukas telebista ikusten arratsaldeko 5. Bestela, paseoan ibiliko ziren 3, uda zelako eta oporrak. Baina badakizu gazteak, eta ondo egiten dute, eta ondo egiten ez badute ere, honezkero eginda izango dute egin beharrekoa, han, Lisboako hotel batean, eskonduta egonez arren. Edo are diabolikoagoak diren kanpin batean. Izan ere, kezkatuta zegoen Maria, badakizu gazteak. Seguru zekien Maria Lukase zegoela telebistari adi, egongelako txokoei begira zegoen, txitxei eta. Mariak ez zuen ondo ulertzen zer zeukan Lukasek zitxekin, zerbait bai. Maria bera ez zegoen telebista ikusten. Artilesko zerbait zeukalako esku artean ziurrenik. Burua Lisboan zeukan, edo Lisboako errepidetan, edo hango hotel batean, edo hoteleko piztinan, edo Lisboako itsasoan bertan. Begiak, aldiz, egongelako atariari begiratzeko zituen Mariak. Egongelako ateko kristala, aniz botilez egina iruditu zitzaion beti. Pertsona batzuen itxalak ari zen ikusten, atearen beste aldean. Aniz kristalaren beste aldean. Arrazoik eta harin bezain sobrioa egin zuen orduan. Ezin ziren Markos eta Roman izan, Lisboan zeudelako. Ezin zen Lukas izan, ondoan zeukalako. Ezin zen Angel izan, hilda zegoelako. Maria bera ere ezin zen izan. 5. aukera baino ez zitzaion geratzen.
Guztietan filmargarriena lapurrak ziren. Lukasi esan zion, badabil norbait, Markos izango da. Kanpoan da Markos. Lapurrak izango dira orduan, joateko esango diet. Ez, utzi, beharri zina izango dute. Eta haserretu egin ziren Markos eta Maria, baina dortokak eta sugandiak haserretzen diren bezala haserretu ziren. Zupituan, orkestra bat bezain modu aparatosoan. Segurazko Markosek baietz eta Mariak ezetxe esan zutelako, edo aldrebez. Lukasek euriari bezala begiratzen ziren biei, eta zitzak zituen gogoan. Zitzek ez zuten sekula eztabaidatzen, ezta erlojuetako kukuek ere, baina jakina, zitzak eta kukuak bakarrik egoten dira ia beti, horregatik ez dute diskutitzen. Zer egiten dute zitzek eta kukuek? Egin behar dutena egin eta hil. Mariak eta Markosek, ostera, egin behar zuten egiten zuten bai, baina gero, eztabaidatu egiten zuten, haserretu, oiukatu, irakurri, kantatu, oro har, ezertarako balio ez duten gauzak. Lukasek, arrazoik eta zugur horren ostean, inbidiaz etxun zuen Maria eta Markosen eztabaida. Urteak eman zituelako berak inorekin diskutitu gabe. Eta eztabaidan parte hartzea erabaki zuen. Markos eta Mariaren haserrealdiarekin zerikusirik ez zuten tipo honetako esaldiak esanez. Errepublika sasoiko mentalidadea, horixe behar da orain, edo olimpiadetan ez luke inor boikotik egin behar. Markosek zure eta lur begiratu zion, Lukasi eta Maria pastillen bila joan zen. Markos, eten aprobetxatuta, kalera irten zen. Ateari kolpe handi samarra eman zion. Haserrea epeldu zitzaionean ordea, bulegoroa heldu orduko, damutu egin zen Markos. Mariari esandako agatik, ateko kolpeagatik. Arratsalde osoa egon zen damuari bueltak ematen, eztabaidari bueltak ematen. Haserre egongo zen Maria, arrazoi osoz. Hitz egin gabe egon beharko zuten, astebete igual. Eta hori ezingo zuen eraman. Damututa zegoen, damutzeko behintzat balio izan zion eztabaidak. Beldurrez hurbildu zen arratsaldean etxera. Ezekien nola hartuko zen Mariak zelako aurpegiz. Beldurrez ireki zuen atea, baina ez zegoen inor. Sukaldera jo eta ilun zegoen arren gauza arraroen bat ikusi zuen mai gainean. Argia piztu zuenean, 100 polboroi ikusten zituen, maiaren marmola estaltzeraino, ia. Polboroiak ziren Markosen bizioa. Gozo zauden? Galdetu zion Mariak etxera heldu zenean. Markosek euritakoa zabaldu zuenean, euritako guztia somorroak direla pentsatu zuen. Somorro beltzak, laranjak, berde arrosak, eta pentsatu zuen, euritakoak ez zituela Roma eta bera estaltzen. Beste euritako bit beharko lituzketela gutxinez. Bata eskumarako eta bestea eskerrerako. Egun aizetsuetan behintzat. Beste somorro bi beharko lituzketela gutxinez. Beti heltzen zirela kotxera eskumako besoa edo eskerrakoa bustita, eta ez bustitzeko estutu egiten zirela elkarren kontra, han, somorro baten azpian eta orduan sentitzen zuela. Romaren gorputza inoizko gertuen, negua izan arren, soinean lau arropa edukiarren. Eta gehiago pentsatu zuen, oraindik euritakoa zabaldu zuenean. Pentsatu zuen, euritakoa zabaltzen direnean, mundua ilundu egiten dela euritakoak azpian. Euritakoa koloretazkoa izan da ere. Baina mundu iluna, mundu argia, bezain gozoa dela beti ere. Hori pentsatze zuen, hori eta beste gauza gehiago gutxinez. Indabak sukaldeko zorura jausten direnean, plaz egiten dute, edo bestela zoz, zutean egon diren denboraren arabera. Marearen indabarek ere, soinu behietako bat egin zuten zorua jotzean. Eta Maria arranguratu zen, eta otozitzaion ura zela egunean atxeko zaurrera egin zuen laugarren gauza. Eta Lukasek 3 aste zeramatzela, ohetik altzatu gabe eta nahiko gaizorik zegoela. Eta Mariaren arima, altzairu gorrizkoa bazen ere, desegin egin zen une horretan, eta urtu. Eta Mariaren arima ikusitekeen sukaldeko zorutik zabaltzen, eta leiotatik borborka irteten, eta estalkietatik jaisten, uholdeka. Arima guztiz barreiatu baino lehen, bildu behar zuela eta kalera atera zen Maria. 12 erdi pastel eta txampain botila bat erosi, eta edan eta ian egin zituen egon gelan. Amaitu zunerako, brontzesko eskultura bat baino solidoago zuen arima Mariak.
Batez ere zerua. Lisboan zerua zegoen batez ere. Kafetegiak, portugesa eta tranbiak ere bazeuden, baina zerua zegoen Lisboan batez ere. Eta Erroma eta Marko tranbia batera igo ziren, ezin zirelako zerura igo. Markosek tranbia gidariari begiratu zion. Zutunik zegoen, zurrun, tranbia gidari bat bezain zurrun. Portugesa izango zen seguruki. Markosek Lukas gogoratu zuen, eta Lukasek Rosari buruz kontatzen zituenak eta tranbiei buruzkoak. Romak ere oroitzen zituen Lukas eta Rosarenak, eta erretratuak egin zituen tranbia barruan, zientoka. Lukasentzat, Markosentzat eta Romarentzat, eta nola ez, Rosarentzat. Bai zara jaitsi ziren gero. Lisboan egindako guztia kontatuko zion Markosek Lukasi. Hobeto pentsatuta, ez zion kontatuko nola jan zuten Romak eta berak txokolatesko tarta. Ez da bainuen txian jauzi zirela, ez da hoteleko oean zugandila bi topatu zituztela. Parece ser que era cierto, que de vez en cuando salía Lucas al balcón y que, afirmando las manos en la barandilla, cual político poseído, lucía raras dotes de orador, que por raras entendían algunos, malas y otros excéntricas. Que regalaba al público con discursos sobre la República, las polillas, la amistad entre los muertos, los mecanismos de los relojes de cuco y los insectos negros, sobre la caótica repercusión que puede producir boicotear unos Juegos Olímpicos para la historia de la humanidad y de las retransmisiones deportivas, o sobre cuántas veces puede morir un hombre en el Sisa Pagma o en el Annapurna. Ardura handirik gabe aitortu zion Mariak Markosi jakina noizean behin ahaztu egiten zuela Lukasen medizina existitzen zenik ere. Eta goizean 3 tanta, eguerdian 3 tanta, eta iluntzean 3 tanta eman beharrean, 9 tanta ematen zizkiola iluntzean edo biharamunean. Ahots mehe bat entzun zuen Markosek ohetik. Maria orduantze hartu zuen loak, goizeko 6 eta 2. Markosek beste soinu mehe bat entzun zuen Lukasen gelatik. Ohetik salto egin eta Lukasen gana joan zen. Hitz estuz kontatu zion Lukasek arnaza nekez hartzen zuela, eta hitz egitean lasaitu egiten zela. Horrexegatik ari zela etengabe hitz egiten, eta onhandia egin ziola Markos ikusteak. Arnaz estua erabat joan zitzaiolako. Trankildu egin zelako erabat, baina hala ere nahiago zuela hitz egiten jarraitzea eta alaxe egotea, hitz egiten eta Markos ikusten, gustura zegoela alaxe. Baso bat urra ekarri zion Markosek sukaldetik. Berriro ez joateko eskatu zion Lukasek ordea. Bakarrik geratzean arnaz estua larritzen zitzaiola, eta imaginazioa izango zela behar bada, baina ona handia egiten ziola Markos ondoan ikusteak. 7 laurden gutxiagotan agertu zen Maria eta zer daukazu galdetu zion Lukasi. Markosek kontatu zion arnaz estuarena, Lukas tranbiez hitz egiten ari baitzen. Esan zion deitzeko medikuari edo ospitalera bestela. Besoa hotz zeukala Lukasek. 8 etorri barik zegoen medikua. Markos 8 sartzen zen lanera. Maria 7:30 esaten ari zitzaion joateko lanera. Bera arduratuko zela joateko tranquil. Ez naiz joango, Markosek. Deitu behintzat, Maria. Ez naiz mugituko. Deitu behintzat, ez dut deituko. Medikua 8:20 heldu zen. Markosek lanera deitzeko aprobetxatu zuen tarte hori. Zenbakia markatu orduko konturatu zen zentralean hartuko ziotela telefonoa. Handik bere departamentura desbideratuko zutela deia, eta azkenik azpi departamentura. Denbora larregi iruditu zitzaion, eta zentraleko idazkariari esan zion. Ez naiz joango, eta zentraleko idazkariak enpresako 705 langiletatik nor izan ote zen galdetu zion bere buruari. Markos logelara itzuli zen, izan ere on handia egiten zion Markosi Lukas ikusteak. Gero eta gauza gutxiago egin zezakeen Lukasek oietik altzatzen zenean. Bere mundua txikitzen ari zela iruditu zitzaion. Barrazkiloen antenak txikitzen diren bezala. Bere mundua gelako zabaia zen, eta oea eta izarak, eta armairuak eta komuneko iturria eta alfombrak. Txikia zen bere mundua. Kanpokoa ezen berea, Markosena zen, eta Romarena eta Mariarena. Txikitan armairuetan gora eskalatzen zuela gogoratu zuen orduan.
Egongelara joan zen gero, ura ere bere mundua zelako artean. Sofan, ezeri, eta orduan bai, orduan telebista zen. Telebista zeukan aurrez aurre. Telebistak inbaditzen zion bere mundua txikia, eta zabaldu egiten zuen apur bat. Hori zebaitzen, egin zezakeen gauza bakarrenetekoa, botoia zakatu eta telebista ikusi. Eta Frantzia ikusi zuen, eta ziklistak. Arigarri egiten zitzaion nola jartzen zituzten kamerak. Laugarren kamera, ezate baterako helikoptero batean. Eta laugarren kamera horrek erakutsi zion, hain zuzen, ziklisten tropela, goi-goitik muino bat igotzen, eta ezkerrean arbolak berdea eta okreak. Eta eskuman hilerri bat, berdea eta okrea. Mariak altzoan jarri zituen erretrato guztiak, zuri beltzean gehienak. Lukas eta Maria ume gazteak zirenekoak. Roma aulki batean zegoen, sofan ez baitziren laurak sartzen. Markosek pasatzen zizkion erretratuak banaka-banaka, eta Mariak azalpenak ematen zituen banaka-banaka. 60 urte zituzten azalpenek. Han zegoen erretratu batean, Angel, Mariaren neba, baina ez zegoen bakarrik. Atzerago, 4 metrora, espaloian jesarrita, neska zikin bat zegoen. Angeli begira, edo kamerari begira, edo kameraren atzetik pasatzen ari zen trenari begira. Pilar da, esan zuen Mariak, pertsona espeziala, desagertu egin zen. Erretratuak pasatzen jarraitu zuen Mariak. Orduan, Lukas eta Mariaren osaba agertu zen erretratu batean. Eta Lukas eta Mariaren osabaren begien bale txiki bi ziruditen. Begi karratuak ziren, munduko karratuenak igual. Ezekiel edo Zakarias edo Zelerino zuen izena. Markosek ezin zituen izen guztiak gogoratu, Romak ere ez. Eta Mariak kontatu zien asko maite zutela osaba. Eta diruduna zela, eta kuriosoa, pipa erretzen zuela, Angelek bezala, Matiasek bezala, 12 alaba zeuskala, eta herriko tren zaharra kendu zutenean min handia hartu zuela, edo hori zioela berak behintzat, eta tren zaharreko bagoi bat erosi zuela, eta etxe ondoan jarri eta 3 igande eman zituela, ura garbitzen eta atontzen, eta han ibiltzen zirela jolasean auzoko ume guztiak. 40 urte zituenean, gaizorik egon zela osaba aldikada batez, grepea edo oetik kalentura saltzatu zen batean zu eman ziola bagoiari, baina 30 urte geroago hil zenean ere damututa zegoela, eta barkamena eskatzen ziela alabei eta auzoko umeei eta Mariari. Hori zeukala gogoan Mariak, ondinoko karren, nola eskatzen zien osabak barkatzeko, eta zenbat gustatzen zaien osabaren tren bagoia eta har sartuta egiten zituen bidaiak, Madrilera eta Bagdadera eta. Lehenengo 2 egunetan 40 miligramo hartu behar dira, dosi bakarrea edo dosi gehiagotan, beti ere aipatutako kopurua gainditu gabe. Tratamenduaren bigarren zatia 7 eta 24 egun bitartekoa izango da, gaixatuzunaren larritasunaren arabera, eta egunero 20 miligramo hartu beharko dira dosi bakarrean. Telebistan, txinatar gutxi batzuk agertu ziren, 201.000, alfombra gorri baten gainean. Kamerek Txinako presidentea enfokatu zuten, txinatarra bera ere. Bertan, bildutakoen artean ian inork ezin zuen presidentea ikusi. Zaguzar handi bat bezain txikia baitzen, baina ikusteko aukera zutenak txinatarrak ziren. Hala ere, Liechtensteingo erlojugile kroaziar bat ere bazebilen handik, ekitaldia ikusten. Edo hori esan zuen behintzat presidenteak bere hitzaldian.
Jendeak ez zuen erlojuarena ulertu, baina pentsatu zuten parabolaren bat izango zela, edo agian ez zuela presidenteak halakorik esan. Izan ere, presidentearen hizkerak ikutu dialektal handiegia zuen, txinatarren 173 rentzat. Presidentea templu budista batera zijoan. Bizitaldi ofiziala zen, baina hurrengo esenean templu barruan, benetako sinestuna zela ematen zuen. Horrek beldurtu zuen Marcos. Eta telebistan, Txinari buruz hitz egiten denean, Nepal aipatu ohi da, edo alderantziz. Eta Nepal aipatzen denean, mendietako irudiak agertzen dira, 8.000koak bereziki. Eta Lukas postu egin zen, baina tristatu ere bai. Ebaitzuen mendi bat bera ere ezagutzen. Eta telebistan munduko abisteak ematen direnean Afrika agertzen da beti, eta Etiopia igual, edo Sierra Leona bestela. Eta Sierra Leonan soldaduek mutilatutako eskola umeak, eta eskola umeen artean neskatzo bat eta nik eskatu nien soldaduei, mesedez, eskerreko eskua bakarrik mosteko, ze bestea eskumakoa idazteko behar nuen. Asko gustatzen zaidala niri idaztea, eta soldaduek biak moztu zizkidaten. Lar hitz egitearren, ze gutxiago hitz egin behar da antza. Marcosek pentsatu zuen mutilare hitza latina dela, eta bokal batzuk laburrak direla, eta beste batzuk luzeak. Badira 7 egun hiri honetara heldu nintzenetik. Badira 7 egun estaziotik irtetea erabaki nuenetik. Eta ez naiz damutu. Bueno, orain hasi naiz apur bat damutzen. Hiri handia da hau, eta etxeak ere handiak dira, eta jauregiak. Eta gai bat ere badu, nahiko zabala eta zubiak noski. Horixe da ikusi nuen aurreneko gauza, burdinazko zubi bat. Ibaina baino lehenago ikusi nuen zubia. Burdinazko da, baina zurezkoa dauka zorua, eta ibaia ikusten da egurren arteko zirrikuetatik. Zubia arrunta da bestela. Inore zebien zubian estaziotik irten nintzen egunean. Hortzagatik agian, edo behin lainoagatik. Kontua da inore zebilela zubian eta ni zubiaren erdi-erdian jarri nintzela, edo hala kalkulatu nuen behintzat. Alde batera begiratu nuen, eta bestera gero. Alde batera eta bestera. Ibaia ikusten zen zubitik, eta irla bat ibaiaren erdian, eta beste zubi batzut. Orduan aukitu nuen trenetan bilatzen ari nintzena. Orduan bete zitzaizkidan birikak, eta orduan ikusi nituen zepelinak. Eta lasai hartu nuen adarnaza eta posik. Ez nolako gehiago bilatu behar. Zeterna mugitzen dira, baina zubiak ez. Eta arrez gero nahi beste aldiz joan ahal izango nintzelako zubira. Birika betetzera edo azperen egitera. Ordu eta erdi eman nuen zubian, eta jendeak hasi zen pasatzen, niri begira. Baina ni gustura nengoen, harik eta dardaka hasi nintzen arte. Ostatu honetara etorri nintzen gero. Bigarren egunean, zubira joan eta antzeko zerbait sentitu nuen, eta bezpera bezain bizi ez. Ordu erdi baino ez nintzen bertan egon, gainera euritantak lodi-lodiak zirelako. Arratsaldean ere bueltatu nintzen zubira eta iluntzean ere bai, baina ez nuen ezer sentitu. Ez 3. egunean, ez da 4. ere. Badira 7 egun estaziotik atera nintzenetik eta esango nuke 23 bat aldiz egon naizela zubian. Ezer erez. Orain naiz damutzen eta etxera itzuli nahi nuke. Gogoan daukadalako ama, gogoan daukadalako etxeko komuna, aitaren kuadernoak, auzoko katuak. Baina badakit, eta hori da kuriosenea.
etxera eltzean gogoan izango ditudala, bizi-bizi eta azperen egiteraino. Hartu ditudan tren guztiak eta batez ere, hiri honetako burdinazko zubia. Uste dut, badakidala zergaitik zaidan jazz musika gustatzen. Alegina handia egin dut jazza gustatzeko. Alferrik. Izan ere, ondo elegantea baita esatea, ikaragarri gustatzen zait jazza niri. Gerra aurreko zein osteko hamarkadetako disko guztiak dauzkat. Hain naiz zalean morratua. Ondoren, komentario efusibo hori ilustratzeko, komenigarria izaten da 3-4 musikari beltzen izenak aipatzea, urren ez urre. Horregaitik egin dut nik ahalegin handia jazza gustatzeko. Orduak eman ditut jazza entzuten, baina orain badakit zergaitik ez zaidan gustatzen. Trompetagatik. Trompeta izaki antipatikoa da. Kariñosoagoak dira biolinak eta banjoak. Baina, klaro, ez da batere kategirakoa esatea. Ikaragarri gustatzen zait niri musika zeltikoa. Eta, are gutxiago, ondoren 3-4 kantari antiestetikoren izenak aipatzea. Baina benetan diotsuet. Zorionekoak zuek, banjojole zaharkitu bati entzunda, asebetetzen zaretenok. Ezen antzeko zerbait esan baitzuen, Patrick Makenak 1996an idatzi zuen liburu handia eta bakarrean. Musika entzuten ari den jendea ikusi dut. Hiltzen ez den jendea ikusi dut. Gauza bera ez balitz bezala. Lukas txikitzen ari da. Gaixorik dago. Begiak urtuta dauzka. Lasai dago hala ere. Horize bera baita bere bete beharra. Lasai egotea eta gaixotzea eta apurka hiltzea. Eta gogoratzea. Rosa gogoratzea. Mendiak gogoratzea. Angel gogoratzea. Tranbiak gogoratzea. Zitzak japoniarrak baino hobeak dira. Ez guziak jakina. Baina zitz batzuk japoniar batzuk baino hobeak dira. Hori ez daki jendeak. Jendeak uste du jendea hobea dela beti jendea delako. Ez, saguzarrak esaterako, pertsonak baino askoz hobeak dira. Zitzak ez dira saguzarrak edo dortokak bezain onak, baina japoniar batzuk baino hobeak bai. Jendeak txarto tratatu ditu zitzak. Hartu entziklopedia bestela. Zitza zer den azaltzeko 2 lerro, eta jendeari egiten dion kaltea esateko 4 lerro. Beste 3 lerro, zitza hiltzeko modurik ikusgarrienak kontatzeko. Guztira 9 lerro. Jantziak ondatzen dituela, liburuak jaten dituela. Gezurra. Zitzek sekula ez dute arroparik jan. Zitzen larbak dira, jertzeak eta largunen fajak jaten dituztenak. Alegia, gaztetan ibiltzen direla zitzak gaizto, baina gero damutu egiten direla eta okurritu ere ez litzaiokela egingo zitz bati, agian guraso ere baden zitz bati, neskato baten kuleroak jatea. Baina animaliak ez dira guztiak ona. Kukua adibidez bastante gaiztoa da. Nik egin izan ditut kuku erlojuak gauza onak ikusi nizkiolako txorion horri. Eta baliteke gauza onak eta txarrak izatea nahasian. Horrezegatik uste dut japoniar batzuk kukuak bezalakoa direla. Duela gutxi frogatu ahal izan dut hori. Kontua da, Japoniako espedizio bat zegoela 8.000ko mendi bateko kanpamentu nagusian. Eta igotzen hasi zirela eta nahiko goian beste espedizio bat aurkitu zutela poloniarra edo suitzarra, eta espedizio horretako kide bat erdi hilda zegoela, eta lagunek ezin zutela jeitzi, eta japoniarrei eskatu zietela laguntza. Eta japoniarrek ezetz, ez zutela jeitziko. Mendia igotzera joan zirela, ez jaistera, eta ez zutela denborarik galduko. Japoniar horiek kukuak bezalakoak dira, besteak ez dakit.
Borneoko narraski batzuk lurra ikutu gabe jai eta hiltzen dira, arbolarik arbola zugen beldur. Egun argia. Nekatatu nago, izan zion Lukasen Markosi. Markosek gelditu zion zergaitik eta esan zion ezin zara nekatuta egun osoa oean. Alaze izan zion Markosek. Ezin zela nekatuta egun osoa oean eta barre egin zuen. Lukasek ere barre egin zuen, baina barrutik, kanpotik ez. Eta esan zion Markosi, ez da hori, nekatatu nago, esan nahi dut, hiltzeko moduak nagoela, eta jarruitu zuen esaten uste dut, egokia dela orain hiltzen, orain hil behar dudalako, ez ere negun, orain hil behar dut. Markosek gelditu zion, zergaitik dakizu hain ziur. Lukasek esan zuen, badakit, eta gero esan zuen, ondo dakit, zer berdin egongo naiz bizirik, eta berden egongo naiz hilda, eta hobeto hilda, igual, ze minez gabe eta lasaiago. Markosek eta esan zion, non daukuzu min, baina Lukasen ez zuen erantzun. Lukas hasi zen esaten, nondik datoz hainbeste zik eta isildu egin zen, eta gero esan zuen, zientoka daude. Markosek ez zuen ziki ikusten, baina Lukasek esan zion, esan Rosari etortzeko espetakulo hau ikusi behar du Rosak, ze zin geinen normalak dira, baina batzuek ego gorriak dituzte, eta gorria da Rosaren kolorerin gogokoena. Maria Markosen logelara hurbildu zen. Atea zabalik zegoen, eta Markosek liburu bat zeukan eskuan, besaulki urdin batean. Ezer esan aurretik, begira geratu zitzaion Maria une batez, harik eta Markos konturatu zen arte. Kalera noa, esan zuen Mariak. Ondoren, apur bat pentsatu, eta benetan esan nahi ziona, esan zion, amaitu dut ipuina. Eta, Markosek, zubi batean amaitzen da, Parisen edo. Parisen egon zara, ala? Ez, baina askotan irakurri dut Paris. Markosek ipuina eskatu zion Mariari, irakurri nahi zuela. Mariak mai gainean zegoela esan zion. Lukasen logelara joan zen gero. Lotan zegoen Lukas, edo hala ematen zuen. Kalera irten zen orduan Maria, eta auzoko dendarik garestienean erosi zion txokolatea Lukasi, eta pernilik onena eta gaztarik finena eta gaietak txokolatezkoak. Hegazkinera egozenean, Lukas zuen Markosek gogoan. Hegazkinetik jaitxizenean ere bai. Pentsatu zuen zorakeria zela, Nepalera joatea, baina bertan zegoela eta ez zeukala erremediorik. Hoteleko gelara heltzean gauza bat astu zitzaiola konturatu zen Markos. Ez zion Nepalgo zeruari erreparatu. Hori baitzen, Lukasek eskatu zion enkarguetako bat, Nepalgo zeruari ondo erreparatzeko. Gelako leioa zabaldu zuen orduan, eta zeruari begira geratu zen. Luzaro egon zen pentsatzen nola deskribatuko zion zerua ura Lukasi. Pentsatu zuen zeru urdina eta beltza zela aldi berean, hau da, 1000 puntu urdin eta 1000 puntu beltz zituela, nahasian, elkarren ondoan. Zaila zen azaltzea, izan ere, puntu beltz asko edukiarren oso zeru argia zen Nepalgo zerua. Zeruari begiratzeaz nekatu zenean, behera begiratu zuen, eta eskerreko besoan ile luze bat ikusi zuen. Ez zen berea, ez da Nepalgo inorera ere, gorria baitzen.
Hegazkinean ere ez zegoen azafatarire gorririk. Romarena izango zen. Eta romanerena zela ohartu zenean, erakuslean bildu zuen 5 edo 6 aldiz. Gero, ilearen luzera aprobetxatuta, irudi surrealistak eta gorri samarrak egin zituen airean. Eta beste 20 minutu egon zen ilearekin jolasean. Roma gogoan, galtzetako poltsikoan gorde zuen arte, kontu handiz Nepalen Katmandun. Lukasen urtebetetzerako bildu ziren Markos, Roma, Romaren neba, Romaren aizpa, Maria eta Lukas bera. Lukasen ohearen gainean ohol bat jarri zuten, eta oholaren gainean jatekoak, patatak, gazta, txokolate zatiak. Lehenengo saioa frustratua izan zen, Lukasek belaunaz jo baitzuen ohola, eta lurrera bota. Berehala jaso zituzten jatekoak, baina hala ere, txokolate zatiak alfombra hilez jan behar izan zituzten, eta gazta hautzean bildu zen, kroketa estandarret itxura hartuz. Hoi inguruan jarri ziren gonbidatuz guztiak, eta arrainak bezala hasi ziren jaten. Ezer, aurretik igurtzi egiten zuten, ez janaria gurtzeko ohitura zeukatelako. Ezpada, zikinkeria tona batzuk kentzeko. Hala eta guztiz ere, solasaldia bizia zen, eta Romaren nebak ere asko hitz egin zuen eta bere problema kontatu zuen. Eta bere problema zen leku utz bati begira geratzen batzen, esate baterako kuadrorik gabeko horma bati begira edo zabaira begira, eta beste zertan pentsatu gabe eusten batzion begidarari gauza arraroak ikusten zituela han, hala nola, sakean ari diren enterradoreak, edo pelikulen argumentuak kontatzen dituzten mandeuliak. Lukasek ez zuen ezer jan, baina keinoak egiten zituen, jaten ariko balitz bezala. Dena iruditzen zitzaion gozo, eta barre egiten zuen beste guztien moduan. Eta jateko keinoak ere egin zituen, sabela ondo bete zuen arte. Eta alase, eta beste 1000 modutara ospatu zuten Lukasen urte betetzea. Kontua da, Roma eta Markosek parez zeuden etxe altu bilatzen zituztela. Adibidez, 8 pisukoa bata eta 7koa bestea. Elkarren handik 30 metrora. Eskaileretan leiho handiak zituzten etxeak aukeratzen zituzten. Orduan, Roma etxe batera sartzen zen eta Markos bestera. 7. pisura igutzen ziren biak eta eskaileretako leihoen aurrean jarri. Baina bat bestearen gainetik geratzen zen beti. Arkitektoak inkonstanteak direlako. Leiho batetik bestera elkarri begira hasten ziren orduan, ez ezagunak balira bezala. Eta Romak Markosen irudi bat egiten zuen kuaderno txiki batean eta jertzea kentzen zuen. Markosek arreta handiagoa jartzen zuen 30 metrora zegoen leihoan. Jertzeri gabe, argiago ikusten baitzuen Roma. Eta Markosen neurrigabeko arretak zutan jartzen zituen. Romaren eskuak eta lepoa. Markosek kristalaren gainean jartzen zituen eskuak. Kristala erabat lurruntuz eta jertzea kentzen zuen berak ere. Eta puntu horretara iristean, irikan zeunden, biak behera jaisteko eta elkarren ondoan egoteko. Baina ordu erdi egin behar zuen leihoetan, hori zioen jolasak, ordu erdi egin behar zutela leihoetan. Ordu erdi egiten zuten, beraz, elkarri begira. Eta ordu erdia beretzen zenean, arrapaladan jaisten ziren kalera, eta ohera joaten ziren edo jatetxe italiar batera. Markos Lukasen ohearen ondoko aukian eseri zen. Lukaset Markosen prakari heldu zion eskumako eskuaz, belaunetik baino apur bat gorago. Lantzean behin eskua estutzen zuen praka zimurtzeraino, eta begiak itxita zeuzkan. Gauzak esan eta esan ari zen Lukas, begiak itxita, eta batez ere hauz esan zion Markosi.
Ziza Pagmaren azpian nago, Markos, Rosarekin. Ziza Pagma da mendi bat itxura ederrekoa, eta musika dauka. Esan nahi dut musika entzuten dela hemen. Ziza Pagmaren kanpamento nagusian, eta nik uste dudala menditik bertatik datorrela. Gerritik heldu diot Rosari, dantzan hasteko, baina Rosak esan dit gelditzeko, ez gaudela horretarako. Seriedadea asko gustatzen zaio Rosari, seriedadea eta elurra. Elurra ere asko gustatzen zaio. Lastima da zu hemen ez egotea, Markos. Gero galdetu diot Rosari noiz hasiko. Ziza Pagma igotzen ari gara, eta berak erantzun dit isiltzeko mesedez, zoratuta nagoela zaharran garela gu, mendia gauza seriola dela eta zoratuta nagoela eta zahartuta. Neure burua ondo zahartuta ikusten dut, hori bai, baina Rosa gazte-gazte dago, 20 urte zituenean bezala edo 22 urte zituenean bezala. Triste geratu naiz orduan, Ziza Pagma zapaldu nau dudalako bertan hiltzen banaiz ere. Handik gutxira gizon bat hurbildu zaigu eta esan digu tranbia bat dagoela Ziza Pagmako gailurrerako eta puntu bat seinalatu digu eta tranbia beltz bat ikusi dugu dotorea eta utzik. Eta orain hemen gaude Rosa eta biok tranbian eserita, Ziza Pagmara irteko zain. Rosa nire aurretik igo da tranbiara eta nik pentsatu dut munduan ez zaidala ezer gehiago gustatu Rosa tranbia batera igotzen ikustea baino. Roma, museoak mustroak dira, museoak dira bombak artearen txat. Artea apurka ikusi behar da, baina museoak dira gaur 602 koadro ikusi behar dituzu derrigor. Museoko sarrera ordaindu duzulako dagoeneko. Izan ere, museo handi bateko pasioetatik ibiltzean. Hasieran ondo digeritzen dituzu ikusitakoak, baina koadroak irentzi ahala. Gorputxak ezin ditu guztiak asimilatu eta bat batean menina bat irteten zaizu belarri batetik edo jokonda bera sudurretik. Orduan sentitzen duzu zure gorputxak daukan koadro beteka da neurri gabea dela eta oka egin behar duzula. Museo handi horretako txoko batera hurbiltzen zara. Museo zaindarien aulkia dagoen txokora hain zuzen eta oka egiten hasten zara. Beti ere, une horretan museo zaindaria komunera joan dela konprobatu eta gero. Oka egitean, zure gorputxetik irtendako hondakinen artean ikusten dituzu 42 pintor impresionistaren, 42 impresio, 17 pintori kubistaren, 212 marra zuzen eta surrealista baten erloju urtu batzuk. Ur irakinetan jarritako karramarro bat bezala, sentitzen zara, eta zeure buruari, zin egiten diozu, ez zarela, berriro, museo handi batera sartuko. Zaindaria etorriko da komunetik orduan eta eskatuko dizu kentzeko mesedez eskua. Napoleonen sudurretik eta zuk barkatzeko esango diozu, eta azalduko diozu ondo ezik zaudela eta ez dakizula non zauden ere. Hotelera joango zara eta hotelean esango dizute zure izeko bat hildela handik, 3000 kilometrora, edo hiltzen ari dela ospitalean. Orduan konturatuko zara zenbat denbora galdu duzun museoan eta nola estimatzen zenuen. Izeko hori eta zein itxusiak diren. 16. mendeko damen erretratuak. Atzo egun bariosoa izan zen, zeru asko izan zituelako. Ikusi genituen hodei laranjak, zuriak, grisak, arrosak, ubelak, gorriak, zepelin berde bat baino. Etzen falta izan. Romak hodei guztiak. Pintatu zituen akuarelaz tren txarteletan. Txartel bakoitzean hodei bat, gero zepelin berde bat pintatu zuen. Pintzela da horiz, ez nik eskatu niolako, espada tren txartel bat sobran genuelako. Hainbat zitz aurkitu ditu gaur Lukasen ohe azpian, hilda. Batzuk ego gorrikoak ziren, mendikoari esan diot.
Medikuak esan dit, ez larritzeko normala dela ez daukala, garrantzirik. Uste dut, 1914an jaio nintzela. Txikitan eskolan egon nintzen eta gaztetan gerran. Baina gerretzegoelako leku ona jendea bapatean hiltzen zelako. Horregatik itzuli nintzen arostegian hasteko. Arostegian sosigo handiago zegoen eta etzen bertan inori hiltzen. Ez bada labe mozorro urdin batzuk. Gero Rosarekin ezkondu nintzen. Rosaren espezialitatea zen tranbietara igotzea eta sopa usaina zuen. Gero hil egin zen. Ordutik arrebarekin bizi naiz eta etzera sartu zitzaigun izaki batekin, Margosekin. Anaia ere hil egin zen. Ni laster hilko naiz, baina abisua emango dut. Margosi esango diot, bihar edo hilko naiz Markos. Data gehiegi zehaztu gabe beti ere. Eskolan oso gustora ibili nintzen. Ortografia asko ikasi genuen eskola. Orain, txokolate apur bat hartuko nuke orain. Txokolate apur bat hartuko nuke orain. Horize da osorik irakurri dugun liburu honen azken perpausa. Txokolate ere berba gozoa dugu. Hasieran aipatu ditugunak bezain gozo eta ederra. Eta gozamen eta edertasunarekin lotu nahi dugu hizkuntzaren omenaldi xume hau. Zer egin dezaket nik euskararen alde? Berriro dakargu bukaerara hasierako galdera hori. Eta erantzuna ere badaukagu. Egin ere dena egin daiteketa euskaraz. Euskaraz irakurri. Euskaraz abestu. Sentitu. Jolastu. Asmatu. Idatzi. Eta amets eta barre ere egin dezaket euskaraz. Euskaraz egiten dugun oro, euskararen alde egiten baitugu. Besterik ez lankideok, gonbit egiten dizuegu, txokolatea bailitzen euskararen eztiaz osatzeko. Datorren urtera arte, adiorik ez.